Bi metrotako bakarri da, ni argazkiantzako jarriko naiz besterik. Vale, egia da, normalki testiguak eramateko garaian, demanda asko da honean, ez da? Uste dut, herrietan ez da izaten kilometrosuak. Herrietan edo hiritan ez da izaten kilometrosuak. Igual izaten dira 100 metro batzutan. Edo 200 metro. Gero, karo, ateatzen zanean lekutik kanpo eta beste, ez? Hola, herri apartatu batan, hirigunetatik aparte eta horrea bai izaten dira kilometroa minio ez dela, motxagoa izaten da. Bai, hori bai. Begira, begiratu dut eta Bilabonan pasatzen da, astelen batean, gaueko 12:20 gutxitan. Bueno. Ordu ona. Ordu ona, astelena gaueko 12:20 gutxitan, ninago bederatzetatik oian. Bai, bueno, okerra izan ziteken. Bai, ez da. Bai, nik uste bait. Bai, esan enon, jasiko dela, eta, bueno, gure bai, uste dut Euskal Hedabide guzti tokatuko zaigula jarraipen aitea, eta gure ere bai, eta, bueno, garazi eta zaloa ditugu prestorretarako, irratitik, joango diela garazi furgonetan, eta zaloa astean zehar joango dela pixka bat korrikan aurretik, eta, bueno, idena gaina hemen tertuliako garaian sartuko dira, eta, bueno, bintzat korri ez badugu ite momentu hortan, behien partetik edo behien hori da, presentzia izango dugu. Bai, dude gabe. Iritsi ze orduan estiratzen hasteko unea, ez? Bueno, urrengo astean hori, ez? Hori da, ez estiratu, lesionatu behar. Hori zagoan nire trukoa, lesionatu horretik ez korrika egiteko, ikusi. Ez da 2 metro. Ez dakit bestalde, Iraia, zuk zerbait prestatzen nuen ere, ez da? Bai, bueno, gauza da, ez dakit, zuek inglesarekin nola moldatzen zareten. Justu. Lehen hobeto, baina eske, ni uste ez praktikatzean galtzen di joala, ez? Osa, gero, burua ez dakit ez du ematen, batzutan. Bai, gauza da, nire etxean nire eta kenduta, beste ama aizpa eta ni bagara oso ingeles zaleak, eta nire ama orain dela urte batzuk ikasten hasi zen buru belarri jarri zen, ikastera joatera eta dena, eta goratzen naiz bera beti kexatzen zela, telebistan hitz egiten zutenean ez zituela ulertzen. Batez ere Amerikako inglesa, ez? Estatu batuetakoa. Berako beto ulertzen duela ingaldaterakoa. Eta berak beti esaten du oso ondo ulertzen dituela onuko bozera maila izan daiteke eta Ursula von der Leyen. Bioiek perfecto ulertzen dituela. Eta beti kexu da, bat agertzen denean, etxketza ez ulertzen, ez dakize, begira, berdina gertatzen zaienentzako, dakart pertsona bat oso ondo ulertuko diozuena, ikerketa bat egin diotelako, bere diskurtsoari ikerketa bat egin diote, eta ikusi dute lehen hezkuntzako 2. mailako inglesa dukala. Orduan, perfektuki ulertuko zaiola, eta da Donald Trump gizona. Ez darritzeko. Ez darritzeko, ez da. Esaten duen gauzen herria, China da, ez? Besterik, ez? Bai, begira, oikoak dira people, country, eta money. Bai? Bai. Mundu horre mugitzen. Bai, esan dute, egiten dituela esaldi bakoitzeko 11 hitz gehienez, orduan esaldiak oso komplikatuak ez dira, aditzak sinpleak erabiltzen ditu, bera gainera nahiko motelitz egiten du, hori, ez da gizona oso azkarra, eta orokorrean bere diskurtsoak ez dituzte 2000 hitz baina gehiago izaten. Eta gainera 3 hitz horiek behin eta berriz errepikatzen ditu, ez dago askoz gehiago ulertzeko. Akizu esango duela, pertsona, lurraldea eta dirua. Uste dut direla, Donald Trumpen eta gero hitz egiteko modua badu, ez da hola, pixka bat, ez dakit. Kaleko hizkuntza asko erabiltzen du bere diskurtso ofizialetan, ez? Jendean kontraiteko garaian, ez dakit. Bai, eta gero esaldi komplikatuenak esaten da direla ondamendi hitza erabiltzen duela asko, horrela pixkat komplikatzeko esaldia, eta inoiz gertatu ez den zerbait. Orduan, orokorrean nahiko erresa dela bera ulertzea, ez duelako ezer komplikaturik esaten. Eta beti gauza berdinak esaten ditulako. Nahi pasatzen zait gehiago igual, estatu datakoa, netzako da ingeles garbiagoa, bezala. Niretzat ere. Inglaterran eta, azentuak da sartzen dienean, eta, ez? Segun herrietako ingelesa eta oso itxia bezala, ez? Eta belarrira igual ez bazo dituta... Egia da, nik hau beti amarekin eztabaidatzen dut, dela, azkenean, hemengo hizkuntza eskoletan eta bar, erakusten dizuten bakarra
Ingalaterrako ingelesa dela. Bueno, Londreskoa, hor errexena dela. Eta orduan gehienak ohitu dira horretara. Gauza da, adiez, jende gazteagoa ohituta gaudenak behar bada seriak eta pelikulak ingelesez ikustera, hori bai gehiena estatu batuetatik datorrela. Orduan nik uste dut hor dagoela pixka bat zer den gehiago kontsumitzen duzula eta ingelesa benetan nun ikasi duzun, edo hizkuntza eskola edo akademietan edo pelikulak eta seriak ikusten. Ja, seguro. Nik uste dut, egia esan, Ingalaterrako ingelesaren geratzen da, nik beti esan dut txikitatik, dakala sentsazio bat txiklosoa bezala. Bai. Ajedio bezala hori guztu izan Mastikatua dela. Egia da, eta nik esan dut, justu nabilela, egia da, ulertzeko ez dela enbeste kostatzen, gero hitz egiterakoan, saiatzen ez, ekiditen posible denean, nahiago dut, turistaren bat etorriz gero behatzekin seinalatu, ez ridikuloa egiteagatik, baina, gero esan duzunaren ari ere, von der Leyen, ez oso ondo ulertzen duela. Eta kasu sentsazioa, nik uste du guztiek, baina natiboa ez denean pertsona bat ingelesean ere asko zerrexago ulertzen zaiola. Bai. Eta gauza esango zut, perfecto ulertzen dira India inguruko pertsonak ingelesez hitz egiten dutenean. Delako oso gogorra daukate, bai. Bai, eta pertsona erdaldunek ingelesez hitz egiten dutenean berdina da. Hau da, azentua oso antzekoa da. Bai, egia. Eta orduan perfectamente ulertzen zaien. Eta arabiarrek eta ere, bai, ez? Bai, hori da. Bai. Eta euskaldunok hitz egiten dugunean, herri gogor hori esaten dena atratzen zaigu, ala... Igual, bai. Hori ere ondo lertzen da. Nik ez du somatzen guk esaten egutenean azento dakagula, begira, niri udontan, Andre batek esan zidan, euskalduna zara ez daukazu azentorik, da nik esaten, ez dakiz azento espero zuen, baina, ega da gero kanpotik ikusita esaten digutela ere, baina, bueno, bakoitzak daukana. Bai, hombre, oida. Ez miogia da igual ez, euskera aritzagatik, R horiek eta diela esageratuagoa. Gero egia da, gero 8, osea, gero ja 8 apellidos baskoseko eta acento hori beste historia bada. Hori da asmatu dutena eta beste dute hola hitz egiten dugula. Bai. Hori uste beste gauza dela. Bueno. Bueno, haizu, ingelesa praktikatzera. Hori da. Donald Trump entzuten, ez dakit hori oso ona den, baina, bueno. Bihar tertulia inglesez egin dezakegu. Venga. Ni naiz egon orduan lasai, baina lasai. Pasabango ditu eta kanpo. Zaloari pasako digu, ez du zaude bat be, Bai, ez horregatik. Inglesez atorren asterako orduan hobeto, nien agonean bestela ez dela eskulertuko. Eta honekin, hori bai, uzten joan beharko gara, barkatu, ipuñari tartea eman marko diogolako, beraz, aurrera joar, eta eskerrik asko, Ireia eta Oñaz, gerarte. Bai, gerarte agur. Arrantzale eta itzala. Ala bazan edo ez bazan, entzun dadila naiz irratian. Arratzalde batean antxe nengoen amonarekin, itxaso aldamenean, eta galdetu nion amonari. Gaur itxasua bare dago, baino zerbait entzuten da. Ematen dut zerbait mugituta dagolan barrenian, baino itxasua bare dago, eta amonak esan zidan, kontatuko dizu zergatik entzuten dan soinu hori. Ta horrela esan zidan, omen zegoen arrantzale bat, egunero joaten zela arrantza egitera. Antxe, ta egun batian arrantzan egiten ari zala, derrepente entzun zuen soinu bat, eta soinu hori goxo-goxoa zan, eta bere txaluparekin hurbildu zan, eta antxe zegoen itxaslamila. Eta itxaslamilak arrantzaleora begiratu, itxaslamila, eta antxe hasi ziren bihotzak, danba, eta egunero hasi zan arrantzale hori joaten itxaslamiaren gana. Itxaslamiaren lana zan arrantzale maite mintzea. Arrantzale maite mindu zen. Eta baita ere itxaslamiaren patua horrela esan zidan amonak, itxaslamiaren patua da, maiten duen jendeari mina egitea. Egunero elkartzen ziren arrantzale eta itxaslamila. Itxaslamiari bere denbora bukatzen zitzaion. Eta horrexegatik esan zion arrantzeleri. Bihar nerazken eguna izango da. Nahi bat dezu nirekin jarraitu, eskondu beharko zara nirekin. Ta arrantzalek hori sartu zuen buruan, eta jun zen bere etxera. Etxean sartu zanean, han zegoen ama sukaldean sukaldatzen, eta arrantzalek esan zion amari. Ama, ze gertatzen zaizu? Mesedez, gauza bat galdetu behar dizut. Zer egin behar dut? Itxaslami batekin eskontzeko. Ta amak horrela begiratu, nekien ni zerbait arraro gertatzen zitzaizula.
itxaslami batekin, baina badakizu itxaslamiek egin behar dutela, maiten duen jendeari mina egin behar diotela, eta ez, honek ez dit egingo minik, hau txintxoa izango da. Ba nik ez dakit, zer egin behar duzun, agian jakingo du, Maritxu, basoan bizi den zorgina, eta arrantzale, korrika joan zen Maritxuren gana. Maritxuren etxean sartu zen, Maritxu! Eta Maritxu bazekien, bai, zer gertatzen zaizu? Zer egin behar dut, ba? Itxaslami batekin eskontzeko, eta Maritxu korrela zen zion. Benetan nahi duzu? Badakizu itxaslamien patua zein den, maiten duen jendeari mina egitea? Ez zait importa, hori gezurra da! Bilar joango zara beraren gana eta ez da gongo. Hori gezurra da! Basango dizu zer egin behar duzun berarekin eskontzeko. Hartu laban hau. Gargauian, joan zaitez ondartzara, eta antxe egon. Eguzkia sartzen danean alde batetik beste aldetik aterako da ilargi betea. Ta ilargi beteak berargiak ematen dizunean aurpegian, atzean agertuko da ilargiaren itzala. Zuk egin beharko dezuna da, labanarekin itzala moztu. Baina gogoratu, itzala mozten dezunean, ez zara izango gizakia, arima bihurtuko zara. Eta ezin izango dezu inorrekin hitz egin. Eta itxaslamiaz da egongo zurekin egoteko. Gogoratu, ezin izango dezu inorrekin hitz egin, bueno, zuritzalarekin bai. Hori gezurra da, itxaslamia nere zain egongo da. Eta arrantzalek, Maritxuri hartu zion, zea, labana, eta Maritxuk esan dakoak egin zuen. Ondartzara jun, ertzean jarri, eta antxe zai gelditu zen. Eguzki alde batetik atera zen, eta beste aldetik atera zen ilargi betea. Ta justu ilargi betea aurpegiren frente zeukanean, atzen itzala. Berak hartu zuen labana eta zaz, itzala moztu zuen. Eta gila, arima bihurtu zen. Eta atzen sartu zen itxasora. Eta han hasi zen, itxaslamia! Baina itxaslamia esan agertu. Bere bete beharra beteta gero, desagertu zen. Itxaslamia! Ta arrantzale konturatu zen. Maritxuk esandakoa bete zela. Arima bat zen. Saiatu zen antxe zegoen pertsona batekin hitz egiten, baino ezin. Tan ikusi zuen bere itzala, eta itzalekin hasi zen hitz egiten. Horrexegatik esan zidan amonak niri. Oain itxasoa bare dago, baina entzuten dezu soinuri, arrantzale negarra da. Negarrez dago ezin dulako inorrekin hitz egin, eta ezin dulako bere itxaslameekin egon. Eta batzuetan soinuri desagertzen denean, horrek esan nahi du bere itzalakin hitz egitera joan dela, behintzat posik egoteko. Ordun gogoratu, entzuten dezunian soinu hori, naiz eta itxasoa bare egon, horrek esan nahi du arrantzale handagola negarrez. Eta alabazen edo pasan, sardadillak alabazen, eta gerdadilla bitxariko plazan. Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta Donostiako Udalaren laguntzarekin ekoiztutako saioa. Gertatzen denak gertatu ahala, zuei kontatzeko gaude Naiz Irratian. Gertueneko kontuetatik hasi eta mundu zabalera. Astelenetik ostiralera, eguerdiko 12:00 aurrera, informazioaren ariaren 2. edizioa. Naiz Irratia. Informazioaren aria, Naiz Irratian, Egoi Belategi. Goizeko 8:00 puntuan egunon Euskal Herria, ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora, Naiz Irratian zaudete beti bezala martxoak 9 eta astelena dugu. حضرت آیت الله العظما سید مجتبی خامنه‌ای رهبر عزیز ما ولی فقیه ما الله اکبر. Mojtaba Jamenei, duela astebete Estatu Batuek eta Israelek erel zuten Ali Jamenei aiatolaren semea izango da Irango lider goren berria, adituen batzarrak hala erabakita. Lander Martínez, egunon.
Egunon bai, Errepublika Islamikoaren jarraipena hautatu zerronka zuzena bota diete Tel Aviv eta Washingtoni. Azken honek jada ohartarazi du Jameneik gutxi iraungo duela boterean, beraien oniritzirik gabe. Israelek ordea gehien gustuko duen moduan erantzun dio Jameneiren izendapenari bonbardaketak gogortu ditu asteburuan zehar eta azpiegitura zibil eta energetikoak gogor kolpatu ditu. Israel eta Estatu Batuek Irango bi petrolio instalakuntza erasotu dituzte azken orduetan eta Teheranen ke toksikoko hodeiak zabaldu dira. Hautsa eta hondakin kimiko arriskutsuak daraman hodei hori dela eta herritarrak etxean sartuta egoteko eskatu du Teheranek, osasunarentzat arriskutsua baita. Israelek Libano erasotzen jarraitzen du eta azken orduetan Apache helikoptero militarrekin Nabitxit izeneko herria erasotu eta 50 bat lagun hil ditu. Zaurituak beste 40 izan dira Beka eskualdean. Eta gerra imperialisten aurkako aldarrikapenean berretsi da Euskal Herriko mugimendu feminista aurtengo martxoaren 8an. Imperialismoarekin estuki lotuta eskuen muturra, prekarizazioa eta indarkeria matxista daudela ekarri baitute gogora, desberdinkerian oinarritzen den sistema baten ezinbesteko katebegi baitira. Ardezagun gure indar guztiak haien ofentsiba geldiarazten eta mundu berri bat eraikitzeko. Martxoak 8 honetan batera erantzuten dugu, imperialismoaren aurka, borroka feminista! Gora borroka feminista! Badentzuleok asteburuan bertan jakin dugu baita ere 17 urteko bi adin txikiko eta 16ko beste batek bikote homosexual bat jipoitu dutela. Igande goizaldean izan zen hori Gasteizen. Erasotzaileak atxilotu dituzte jada eta adingabeen fiskaltzaretan eskuetan daude uneotan. Eta gaur Bilbora begira ere, Bizkaiko lurralde auzitegiak gaur 11 lagun epaituko baititu 2021 batean gazte bati egindako eraso homofobagatik Basaurin. Horreratzea baita ere 24 orduko greba egiten ari direla uneotan Tubo Reunidosen 301 langile kaleratu nahi dituen enplegu erregulazioko espedientearen aurka. Gaur dute hain zuzen ere kontsultaldiko azken bilera, akordio batera heltzeko azken aukera beraz plantilla eta zuzendaritzaren artean goizeko 9 laurden gutxi aldera Tubo Reunidoseko langile batekin egingo dugu bat zuzenean. Eta kiroletan, igandean jokatu dituzte emakume Master Cupeko binakako txapelketaren finalerdietako bi partidak, agurainen. Gizonezkoetan altunak eta ezkurdiak Laso eta Albizu garaitu dituzte finalerdietako Ligaxkako bigarren jardunaldian 22 eta 15. Garaipen honekin finalerako txartela eskuratu du Azpeko bikoteak. Eta futbol kontuetan, debut txarra egia esan, debut Mikatza Alabesek 3 eta 2 emaitzarekin galdu baitu Valentziaren aurka azken minutuetan galdu dute gaina partida Babazorroek, Patxekok egindako penaltia markatu baitu epaileak, eta debut Mikatza izan dela diogu, Kike Sánchez Florezen lehen partida izan zelako atzo Alabesen entrenatzaile gisa. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 8 eta 4 minutu, Lander, nola ditugu Euskal Errepideak goizeko ordu honetan? Uneotan lasaitasuna egoi ez dugu apartekorik, nabarmentzeko. Bada, guazen badirudi, behintzat goiza Kantauri Xuri aldean, argia eta politi izango dugula dena den eguraldiari begirako xetasun guztiak ikeri barruzea muruarekin. Asteari ekiteko eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu, baina ez da eguraldi makor-makurrik izaterik espero. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu. Ostarteak zabalauak izango dira Kantauriar Xurialdean eta bereziki kostaldetik gertu. Aldiz hegoaldean bereziki Arabat, Nafarroa erdi eta hegoan hor hodeiguneak trinkoagoak izango dira. Hala ere tantaren basalbu behintzat ateri eutxiko dio. Eguerditik aurrera ordea hodei gerutza trinkotzen joango da, mendebaldetik ekialdera zerua estaliko da. Eta arratsalde partean, han hemenka bereziki Ipar Xurian zaparradatxo batzuk emango dira. Ez da baztertzen uneren batean gainera ekaitz kutsukoak izatea ere goietan aire hotza sartuko duelako. Aldiz, hego Xurialdean, Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan, horroko erremintzat euri gutxi egitea espero da. Haizeak, egotiko du goiz partean, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek bera ingo dute, 1 eta 9 gradu bitartean errendituko dira eta bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamarraden lekuetan izotz puntu bat izatea ere baliteke. Aldiz, maksimoek gora ingo dute, Kantauriar Xurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, eta Ego Xurian 12 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira,
Altoenak aldiz kostaldean baina arratsalde partean goietan aire hotza sartuko duenez eta batez ere azken orduetan dezente freskatuko du. 8:05 minutu Edelte Etxeaga gaur teknikan ongi etorri informazioaren ariaren lehen ediziora. Informazioaren aria. Nola ez, atzoko egunak emandakoaren errepasotxoa milaka lagunek erantzun baitiote Euskal Herriko hiriburu eta mugimendu feministak martxoaren 8 honetarako egindako deialdiari Lander. Bai, 11etan hasi zen lehenengoa Baionan. Donostian, Antiguako tuneletik bulebarderaino egin zuten martxa. Bilbon Jesusen bihotzean egin zuten hitzordua udaletxearen atariraino eramanez aldarrikapenak. Premiazkoa da eta orain da. Sistema bidegabe honen esparruan gure mundua ez dela kabitzen badakigulako. Gure bizitzek haien etekinek baino gehiago balio dutelako. Eta bizitza duinak nahi ditugulako. Iruñean berriz Antoniuti parketik hasita egin zuten igande honetako martxa. Gora borroka feminista! Gora borroka feminista! Aldarri nagusiari eutsi diote Iruñean ere, mobilizazio hasierako adierazpenetan. Un mundo diferente y mejor desde el feminismo y además en este caso queremos poner también el acento en las alianzas con el movimiento antirracista. Gasteizko mugimendu feministarena izan zen mugimendu feministak deitutako azken manifestazioa San Anton plazatik abiatutakoa. Interdependentziatik eta erantzukidetasunetik eta bizitzaren zaintzatik eraikitzen bada. Gora borroka feminista! Euskal Herriko mobilizazioetan parte hartu zutenengana, gerturatu zen atzo 11 telebista, mobilizatzeko behar eta arrazoiez galdetzeko. Guztietgariak indatzeko talde feminista gara, eta eguna berotzen hasteko eta partzen hasteko prestatu dugu sare transfeminista. Gero, orain indautzun egingo dugun zuta bera elkarrekin jateko eta bero manira elkarrekin emakume guztien, baina baita ere emakume LGBTIen eskubide guztiak aldarrikatzera bagatu. Gainera ez bakarrik hemengoak, baizik eta guk aurten kontzientzia jartzen dugu munduko edozein emakumea. Emakumeen eskubideak defendatzeko eta igualitate bat lortzeko. Ode gizon asko esatu dutela ja igualitate bat dagoela, baina gero ez dagoela. Eta hori defendatzeko emakumeen eskubideak. Iruditzen zaigulako emakumea urteetan zehar ez dela errespetatua izan, eta oraingoa zela goraka, beharrezkoa da, bai Donostin, bai herri txikitan, ahotsa ematea eta manifestazio eta etortzia, eta etorri berko luke edozeinek, umiak, gizonak edozeinek gure alde egitea. Aldarrikapen egun oso garrantzitsua iruditzen zaigulako, eta beti borrokan jarraitu behar dugulako, gaur eta egunero. Etorri behar, eta, sororidadea, ez? Eta gure eguna delako, eta borroka eguna delako. Gorrotatzen dut zoriontzea olako egunetan, borrokatu behar dugulako, eta jotakef. Urtero etorri naiz, ez dakit nizen bat urtero eskatenetik, 14 urte, arrasatarra naiz, eta ez dugu faiatzen urtero elkartzen gara, eta, borroka egin behar da asko, baina eguna manifestazioa guztut ere, importantea dela. Aldarrikatzeko, besterik ez? Gure defenditzeko ideak eta eskubideak eukitzeko gehiago, porque, behar dira. Beharrezkoa dalako emakumeen ahotsak entzutea, eta ikusgarri egitea, eta ditugun aldarrikapen guztia kontutan hartzea, ez, gizarteak.
Gerra imperialisten aurkako aldarrikapenean berretsi da sarrerakoan nabarmendu bezala Euskal Herriko mugimendu feminista urtengo martxoaren 8. Imperialismoarekin estuki lotuta eskuin muturra, prekarizazioa eta indarkeria matxista badaudela gogora ekarri dutelako, izan ere desberdinkerian oinarritzen den sistema baten ezinbesteko kate begi dira. Ardezagun gure indar guztiak haien ofentsiba geldiarazten eta mundu berri bat eraikitzeko. Martxoak 8 honetan batera erantzuten dugu. Imperialismoaren aurka borroka feminista! Gora borroka feminista! Estatu Batuekek eta Israelek Iranen aurka hasitako azken gerrak markatu ditu mugimendu feministaren aldarrikapenak, besteak beste salatu Irango emakumeen eta eskubidekin egiten den instrumentalizazioa. Beste mundu bat feminismotik ari da aldarrikatzen Euskal Herriko mugimendu feminista egunotan, eta hala adierazi zuen atzo ere Maialen Gomez kideak oldarraldi garai hauetan antolatzeko deia zabaldu zuen. Oldarraldi garaiak bizitzen ari gehala, hori ezin daukatu, eta orduan beharrezkoa izaten dula, jarraitzen dula izaten martxoak 8 bezalako egunak, borrokarako eguna dela, eta egun hontaz aparte ere, iratik esan duen bezala, dai egiten dugula auzo herrietan antolatzera, eta feminismotik beste mundu bat aldarrikatzera. Testuinguruari erreparatzeko beharrari egin zion ere gurean hain zuzen ere referentzia martxoaren 8 atariko mugimendu feministako kide Uma Ulaziak batik bat imperialismoaren oldarraldia gorputzen eta herrien zapalkuntza sistematikoa. Talkak egia da gero eta handiagoak direla, ez? Alde batetik, badelako testuingurua globala eta baita ere lokala are eta bortitzagoa. Gero eta bortitzagoa ikusten dugu prekarizazioa areagotzen ari dela, eskuin muturra goraka doala, eta zentzu honetan ere, baita ere, ez dela hau soilik alderdietan ikusten, nola baita ere zentzu komunean ere izan duela nola baiteko poso bat, eta ideia reakzionarioa areagotzen ari direla, eta hor, bereziki nahi genuen errekalkatu edo feminismoaren kontrako erreakzio bat ere badugula, ez? Orduan, talka horien aurrean ere, ez dakit, jarraitzen dugu borrokan eta aurten ere kaleak hartuko ditugu martxoaren 8. Eta gurean bezala, munduan ere noski kaleak hartu dituzte feministek emakumeak askeak izan nahi dutelako Santiagon bezala, Txilen, baita Parisen ere Frantziako estatuan. Aldarri hori izpide hartuta mundu osoko hirietako kaleak hartu dituzte, milaka herritarrek martxoaren 8 antolatutako mobilizazio ezberdinetan Lander. Berdin du nora begiratu, kaleak emakumez bete dira igande honetan emakumeen nazioarteko egunean, Parisen Epstein auzian nasiak dauden gizon boteretsuak salatzeko performancea egin zuten. Musikaz lagunduta, femen taldeko hainbat ekintzaiek zerrikaretak jantzi zituzten eta haien bular biluzietan ingelesez I am Donald Trump eta Epstein zerrendan ageri diren beste pertsona ezagun eta boteretsuen izenak idatzita dantza egin zuten Pariseko kaleetan. Ozeano Atlantikoaren beste aldean ere mobilizazio jendetsuak izan ziren. Txilen adibidez, Jose Antonio Castini deia ultraeskuindarren kontra egin zuten oihu. La verdad, nosotras estamos asustadas por el nuevo gobierno, por nuestros derechos, porque ha sido una lucha que aún no termina y nuestros derechos están amenazados. Así que en verdad tenemos miedo y vamos a resistir, y si es que nos llegan a quitar algo, obviamente vamos a estar defendiendo lo que se conquistó para que no se pierda. Zortzak eta 4 minutu ditugu 17 urteko bi adin txikiko eta amaseko beste batek bikote homosexual bat jipoitu dute asteburuan zehazki, Igande goizaldean gertatu zen hori, Gasteizen erasotzaileak atxilotu dituzte jada eta adin txikikoen fiskaltzaren eskuetan daude. Ertzaintzak igande goizean atxilotu zituen 17 urteko bi adin txikiko eta 16 urteko beste bat, esan bezala, bikoteak diren bi mutil jipoitu eta irain homofoboekin iraintzeagatik. Ertzaintzak jakinarazi duenez, igande goizeko 6 aldera zenbait polizia patrulla Gasteizko aldezarrera bertaratu ziren, eraso bat jasan zuten bi pertsonak abisua eman ostean. Biktimek bi gaztek esan bezala poliziei jakinarazi zieten koroatze guneko esialdi establezimendu batetik atera zirela. Eta
Aldabeko gizarte etxearen inguruan zeudenean 3 mutil gerturatu zitzaizkiela, lurrera bota zituztela eta hainbat ukabilkada eta ostiko eman zizkietela. Erasotzaileak biktimak jipoitzen ari ziren bitartean irain homofoboak egin zizkietela salatu dute. Handik minutu gutxira Sierbas de Jesus kalean ertzaintzak 3 erasotzaileak atxilotu zituen, 3 adin txikikoak ere, esan bezala 17 urteko 2 gazte, 16 urteko beste bat, atxilotuak orain adin txikikoen fiskaltzaren esku utzi dituzte. Auzi bat ere izango dugu gaur izpide, Bizkaiko lurralde auzitegiak gaur bertan 11 lagun epaituko ditu, Basaurin 2021 gazte bati egindako eraso homofoboa dela eta. Bizkaiko provintzia auzitegiko lehen sekzioan asteren honetan 11 pertsona epaituko dituzte, 18 eta 27 urte bitartekoak gertakaria gertatu zirenean, Basaurin 2021ko ekainaren 6ko goizaldean gazte bati eraso homofoboa egitea egotzita, marikon de mierda oiukatuz. Epaiketa 4 egunez luzatuko da eta akusatuek asteazkenean hilaren 11an deklaratuko dute Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak jakinarazi duenez. Erasoa 2021ko ekainaren 6ko goizaldeko ordubit erdietan gertatu zen Basaurin, Bizkotzalde parkeko zonalde batean non hainbat gazte talde zeuden. Hasiera batean biktimak ekain izenekoak azaldu zuenez taldeetako bateko gazte bat hurbildu zitzaion lagun batekin zegoela eta nazka ematen ziola marikoi galanta zela eta alde egiteko esan zion. Biktimak honi erantzutean erasotzaileak ukabilkada bat eman zion eta bizkarretik beste hainbat kolpe eman zizkiotela salatu zuen erasotzailearen lagunen partetik. Gaztea ambulantzia batek tokian hartatu behar izan zuen eta gerora ospitalera eraman behar izan zuten eraso bortitzak eragindako zauriengatik. Zortziak eta 18 minutu Bizkaian gelditzen gara, Bizkaiko enpresari batek kudeatutako etxebizitza komunitarioei eta egoitzei buruzko polemikak bere horretan jarraitzen duelako. Label salaketa publikoaren ostean egoiliarren senidek arreta txarra eman zaiela baieztatu dute. Erabiltzaile batek esaterako ekintza judizialak hasi ditu arreta faltak eragindako ustezko lesioengatik. Virginia Merino eta Jasoen Urkiaren testigantzak jaso ditu naizek, bien amak egon dira denboraldi batez Durangoko Tabira Berri egoitzan. Biak dira kexu zentroaren asistentziak habitateaz, kexa ugari ere aurkeztu izan dituzte Bizkaiko Foru Aldundiko gizarte ekintza sailean. Egoiar kopurua hartatzeko langile falta, gezurrak, elikadura eskasa, instalazioak egoera txarrean eta zikin egotea salatu dituzte besteak beste. Bi senideak minduta daude jasotako tratuagatik eta harrituta daude enpresari horrek kudeatutako egoitzekin eta etxe bizitza komunitarioekin hautematen duten permisibitateagatik. Eta nazioarteragoa zuzenean, eguneko izen nagusia Mojtaba Jameneirana daukagu. Izan ere, Mojtaba Jamenei duela astebete Estatu Batuakek eta Israelek erail zuten Ali Jamenei aiatolaren semea izango delako Irango lidergoren berria adituen batzarrak hala erabakita. Errepublika Islamikoaren jarraipena hautatu zerronka zuzena bota diete beraz Tel Aviv eta Washingtoni, azken honek jada ohartarazi du Jameneik gutxi iraungo duela boterean beraien oniritzirik gabe. Espekulazioak igande iluntzean baieztatu zituen Irango Errepublika Islamikoak aurreko lider gorenaren semea, Mojtaba Jamenei aukeratu dutelako herrialdeko lider goren berri izateko. Hazrat Ayatollah al-Uzma Sayyid Mujtaba Khamenei Rahdar aziz ma, wali faqih ma, Allahu Akbar! Teheran bortizki bombardatua zen bitartean milaka eta milaka lagun atera dira lider goren berriari beraien babesa adieraztera.
Izan ere, Mojtaba Khamenei herrialdeko agintari politiko eta erlijioso goren bezala aukeratuz Washington eta Tel Aviveri mezu argia jaurti diote. Ez dute soilik Errepublika Islamikoaren aukera babestu. Baizik eta bide horretan sakontza aukeratzen dutela Mojtaba Khamenei, Ali Khamenei aita baino erradikalagotzat jotzen delako. Beste modu batera esan da Estatu Batuakek eta Israelek baldintzarik gabe amore emateko emandako aginduari entzungor egingo diote. ما با این عزیزان در منطقه باید دست به دست هم بدیم و صلح و آرامش رو Masud Pezeshkian, Irango presidenteak bezpenan iragarri zuen barkatu baldintzarik engabeko errendiziorena Israeldarrek eta Estatu Batuarrek ilotzara eramango duten amets bat baino ez dela. Donald Trumpek berriz, onartezintzat jo du Mojtaba Khameneiren izendapena eta argiki esan du buruzagi berriak ez duela asko iraungo haren onespenik gabe. Alegia Mojtaba Khamenei bere ere akatzeko aukera mai gainean jarri duela etxe zuriko maizterrak. Israelek ordea gehien gustuko duen moduan erantzun dio Khameneiren izendapenari. Bombardaketak gogortu ditu asteburuan zehar eta azpiegitura zibil eta energetikoak gogor kolpatu ditu. Jarraituko dugu bai, gerraren ondorioak aletzen, Israel eta Estatu Batuakek Irango bi petrolio estalakuntza erasotu baitituzte azken orduetan eta Teheranen ke toksikoko hodeiak zabaldu dira. Apokaliptikoa da egoera uneotan bertan. Hautsa eta hondakin kimiko arriskutsuak daraman hodei hori dela eta herritarrak etxean sartutan egoteko eskatu du Teheranek osasunarentzat arriskutsua baita. Esango dugu azken orduko bezala Teherango zenbait auzotan iturritatik gasolina erregaia ateratzen ari dela uneotan. Oinatzazpuru egunon? Egunon Peli egoi barkatu eta entzuleak, larun bat iluntzean erasotu zituzten zehazki Teherango eta Alborzeko petroleo instalakuntzak Estatu Batuakek eta Israelek eta atzo goizean 4 biltegietako suteak oraindik martxan ziren eta haietatik ateratzen zen hodei kimikoaren ondorioak nabariak ziren. Bertako garbiketakoak jo eta zu dabiltza kalean hautsa eta euri azidoak eragindako produktu kimikoak erretiratzeko 9 egun daramatza batipat Teheranek bombardaketa bortitzak jasaten. Gasolina depositoak erasotuta, eskasiaren abaritzen ari dira Iranen, jadanik pertsonako 20 litro soilik erosteko muga dutelako gobernuaren partetik, abisu berria iritsi arte. Orain arte Estatu Batuak eta Israelek Errepublika Islamiarreko nolabait azpiegitura militar eta politikoak erasotzen aritu da. Ondoren aireportu zibilen bat ere erasotu zuten eta urgaziak ezatzeko azpiegituraren bat ere erasotu eta 30 herri uri gabe ere utzi ditu. Orain gasolina izan dute jo puntuan eta egoera larritzeko asmoa dute. Gutxinaka badirudi egoi ordea dendak eta negozioa zabaltzen ari direla Teheranen arropa dendak eta ilea apaindegia kasu, baina oraindik hauts kimikoagatik normaltasuna ez dute berreskuratuko. Anabasa baita ere Libanon zabaldu dena azken egunetan, Israelek Libano erasotzen jarraitzen du eta azken orduetan Apache helikoptero militarrekin Nabishit izeneko herria erasotu eta 51 lagun hil ditu. Zaurituak beste 40 izan dira Beka eskualdean. Lurrez saltur dira militarrak eta airez Apache helikopteroarekin lagundu diete 3 soldadu Libano harril eta gainontzekoak zibilak izan dira 38 bera zibila. Libanoko hedabide diotenez, baliteke duela 4 egun desagerturiko 40 urteko hegazkin pilotu Rod Aran sionistaren gorpuaren bila sartu izan eskualde horretara. Aipatu eraso egiteko aurretik Nabishit herrira sartu eta inguratu dute armada sionista dioenez, euren helburu militarrak, puntu militarrak eta Hizbolaren arma biltegia dira, baina biztan denez zibilak ere hiltzen dituzte. Biken oinaz, mila esker. Gero arte. Gero arte. Zortziak eta 24 minutu eta kezk energetikoa zabaltzen ari zegun honetan, entzun ongi honakoa udalbiltzaren muinean ereindako ekimena baitugu energia. Energia. Energia komunitate ugari bildu dira eta denak saretuz mugaz gaindiko bigarren mailako kooperatiba eratu dute. Horren bidez, aholkularitza jaso ahalko dute kidek eta udalei ere laguntza eskainiko zaie burujabetza energetikora bidean.
Energia udalbiltzak sustatutako energia komunitateak saretuko dituen bigarren mailako kooperatiba da. Asteburu honetan aurkeztu dute egitasmo berria Donostian. Clara Ruget udalbiltzako zuzendariak egin zion ekitaldiari ongietorria, bizi dugun krisi klimatikoaren aurrean funtsezko mugarria dela adieraziz hasi zuen bere hitzaldia. Munduak hartu duen norabide korapilatsuaren aurrean gure energia propioa ekoiztea eta energian burujabe izatea ezinbesteko erronka bihurtu direla esan zuen. Halaber, jarrera individualisten aurrean erantzun komunitarioa eta publiko komunitarioa aldarrikatzera etorri direla dirazi zuen, horixe baitu funtziorik argiena sortu berri den energia sareak. Euskal Herrian sortzen ari diren energia komunitateen artean saretzea eta elkarlana sustatzea, egunerokoan dituzten beharrak asebete eta aholkularitza lanak egiteko, baita etorkizunean sortuko diren energia komunitate horiei prozesuan laguntzea ere. Aurkezpenean zehar, sare honen eraketa prozesua gidatu duten talde teknikoko kideek ere hartu zuten hitza, alegia Artelaneko Oiana Loreak eta Aranko abokatuak edo Idoia Zuletek, eta energiak bigarren mailako kooperatiba baten egiture juridikoa duela azaldu zuten. Kooperatibez osatutako kooperatiba bat izango da. Energiak komunitatei aholkularitza eskainiko die haien artean saretzerako orduan eta lagungu egingo diete, halaber Euskal Herriko udalei energia burujabetzarantz urratsak egiten. Eta amaitzeko entzuleok ekazte topagunearenak aipatu behar, Ernaik ekazte topagunea badinon ospatuko baitu, badakizue, edo ez, baina bestera esango dizuago, apirilaren 2tik 5 ere izango dori, egitara zabalarekin beste urte batez, hain zuzen ere, asteburuan aurkeztu dituzte egunez, egun egongo diren ekintza guztiak bertara joateko bonoak, eta sarrerak jakizue baitere salgai dituzuela jada. Egitara osoa duela astebete aurkeztu zuten Pantxoa eta Peioren kontzertuarekin batera. Aurkezpenaren jarraipen gisa larunbat honetan jakinarazi dute egun bakoitzerako prestatu duten eskaintza zehatza. Ostegunetik larunbatera bitartean, eguneko ordutegian askotariko hitzaldiak eta isialdi jarduerak egingo dira gune ezberdinetan, iluntzetiko izaldera berriz, kontzertu eta DJ saio ugari izango dira gune handian eta ezkerparetan. Horien artean izango dira, esaterako Ezpalak, Maruxak, Eskabidean, Kiliki, Tapia eta Leturia, Fito Skins, Belako, Gozategi, Sua, Latxama, Arenesei eta askoz gehiago ere. Kirol aria, naiz irratian. Zortzak eta 28 minutu nahiko mikatza Alabeseko entrenatzaile berriaren debuta Alabesen aulkian porrotarekin abiatu baitu ibilbidea Kike Sánchez Floresek. Alabesek 3-2 emaitzarekin galdu zuen atzo, iluntzean Valentziaren aurka, Baurkari zuzenaren aurka, azken minutuetan galdu zuten partidua Babazorrek, azken atxean zehazki Patxekok egindako penaltia markatu baitzuen epaiak. Gainera, Patxeko bera eta Gebara kanporatu egin zituen epaiak. Iraia Kanbragunon. Egunon egoi, minutu bat ere ezen igaro eta Jose Luis Guzmanek Alabesen aldeko penaltia ezarri zuen, Gidoik Toni Martinezek zapaldu bostean. Lukas Boiek jaurtzi zuen zigorrik handiena eta ez zuen utxegin. Atxeden aldiaren ostean Valentzia zita atera zen eta minutu bat baino etzitzaion kostatu partida berdintzea. Partida bizi-bizi zegoen, berdin dut eta aukerekin bi taldentzat eta euren aulkiak mugitzea erabaki zuten garaipena bilatzeko, baina aurretik zelaian zegoenak sartu zuen gola Lukas Boiek. Babazorren golegile nagusiak gora salto egin zuen korner baten gola sartzeko. Valentzia erasoera jaurti zen eta Komertek 80. minutuan bolea indartsu batekin markagailua berdindu zuen berriro. Penaltia berriz azken minutuetan eta Alabesekoak porotarekin eta bi lagun kanporatuta itzuli ziren etxera. Bestalde igande honetan, Eibarrek Ipuruatik kanpo zuen bolada txarra hautsi du Leganes utxeta bat mendean hartuta. Talde armaginaren sendotasunak eta talde Pepineroanen erasoko argitasun faltak markatutako lehia izan da. Garaipenari esker Beñat San Joseren taldeak sailkapenaren erdialdean sendotu du bere lekua eta azken jardunaldietan erakusten ari zen goranzko joera berretsi du.
Bestalde, pilotan Altunak eta Azkurdiak Laso eta Albisu garaitu dituzte finalerditako ligaskako bigarren jardunaldian 22 eta 15 eginez. Garaipen honekin finalerako txartela eskuratu du Aspeko bikoteak. Egia esan, bueno, ezen sinustu ez, zerun, eta geragarri bazik. Finalen gaude, eske kiston da, sinusten lanak, segungan bezala egon da kiston poza, eta bueno, guain nire ingurukokin ospatu nahi eta guztua. Bestalde, igandean jokatu dituzte emakume Mastercupeko binakako txapelketaren finalerdietako 2 partidak agurainen. Lehen partidan, Arrizabalagak eta Bergarak 22-14 garaitu dituzte Ruiz de Infante eta Mendizabal, bigarrenean Sagarduik eta Gamindek 12-22 menderatu dituzte Aldai eta Arrillaga. Eta azkeni bukatzeko Kosnear Baskoniak Eugene Omoruiren gidaritzapean garaiz erreakzionatu du. Buesarenan Iopos Lleidaren nagusitasuna gainditzeko partidaren zati handi batean oso nabaria izan dena, baina azkenean 83-80 gailendu da. Larumatean berriz San Pablo Burgosek mendea hartu du Surne Bilbao Basket Endesa Ligako 21. jardunaldian. Bilboko taldeak 14 puntuko errenta izan du, 3. laurdena bukatzean 71-75, baina ez du aprobetxatzen jakin. Ederki, Iraia, mila esker. Gero arte. 8:31 minutu entzuleok, iragarki batzuk baditugu entzuteko, musika apur bat baita ere eta indartsu hasiko dugu, aste honetako lehen analisi maila. Goazen. Euskadin urrengo mailara goaz. Industria gehiago, industria hobea, isuri gutxiago. Gure seme-alabek amesten duten enpleguetara goaz. Eta maila zigotzen goaz. Goazen. Industria plana Euskadi 2030. Industria Next Level. Eusko Jaurlaritza. Alkainen, hainbeste gustatzen zaizkigu dutxako manparak non hilabete osoa eskaini baitiegu. Zatoz orain Alkainera dutxako manparen hilabetea ospatzera. Zuk aukeratu dutxako manpara eredua eta guk neurketak egin garraiatu eta zure etxean doan instalatzen dugu. Hilabete honetan bakarrik dutxako manparen hilabetea da. Astigarragako Alkainen eta Hondarribiko Alkainen soilik. Bai, Alkainen. Bizkaibusek martxoaren 9 aurrera Santurtziko Bizkaia peto-petoa erakustera hurbiltzen zaitu. Gure historiaren eta esentziaren ibilbidea. Eta gainera martxoaren 10 ez galdu doako Bilboko Akordeoi Orkestra Sinfonikoaren kontzertua. 7:30 Serantes Kulturaretoan, lekua bete arte. Bizkaibusek pertsonak mugitzen ditu. Bizkaibusek Bizkaia mugitzen du. Irratia kotxean argi eta ozen entzun nahi duzu, 2 urratsetan egin dezakezu. Lotu mugikorra Bluetooth bidez autora. Joan, irratia.naiz.eu selbidera eta klikatu zuzenean entzun botoian. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri Naiz Irratira. Lekornuren dimisioak estatu krisia... Naiz Irratia, 2 urratsetan, edonon eta kalitate ezin hobean. Hitz berdeak. Jose Azurmendi. Arrezkeroztik daramat. Andoni Tolosa. Arrezkeroztik daramat, kanta beharran iregan. Bideko harriak penan, txorien lotxa sasian, nabaritu hainituen, bihotzaren bihotzean. Eta arrezkeroztik handari tarima bertso iturri. Pupila beltzean sentinio mina herriari. Noa orain Euskal Herrien nekearen mandatari. Alferri nauzu ostika, bekatu hau baita santu. Deblauki dizut abestu egia ez dadin galdu. Jakingo duzu gaurtikan, zeru hau nola den, zeru ez, infernu. Susa argitaletxeak Jose Azurmendiren heriotzaren ostean argitaratutako Hitz berdeak audio liburutik. Naiz Irratia, zuk nahi duzunean entzuteko aukera duzu egun osoan zehar. Bai irratia piztuta eta baita online ere.
Goizean goiz hasi eta gauera arte, informazioa, musika, kultura eta beste 11 gai jorratzen ditugu zurekin. Egunon Euskal Herria. Goizeko 8 eman berriak, egunon daizula. Egunon guztia. Arratsaldean. Arratsaldeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Irratia.naiz.eus webgunean sartu eta goiko banerrean agertzen den zuzenean entzun botoia sakatzen baduzu, une horretan bertan eskaintzen ari garena bertatik bertara gozatzeko aukera izango duzu. Zer zarte kamionetan, kamioian ere musikakin eta juten diran eta bai. Ez dakit, korri pixkat ere egin beharko du, ze gainera Goiuri azken aldien entrenatzen ibili da eta uste dut. Denbora guztin ez du balio, kamionetan sartuta. Ilusio guztiak animatzen diteu korrika egitea. Ondo izan. Joaten zaren lekura joan da, eraman ezazu naiz irratia zurekin. Larun bat eta igande goizetan, gure musikaren garaia da. Euskal klasikoak naiz irratian. Kondenatuz, plazara makurtzen naiz. Sara Iriarteren konpainian goizeko 6etan hasi. Eta 2 orduz, Euskal klasikorik onenak. Hauxe da egun motela. Hauxe da egun motela. Naiz irratian, Euskal klasikoak. Euskal klasikoak. Si algún día sientes esa pena no peito. Niri bizitzan pasau jaten gauzari txarrena izen da, baina gauza honak ekarri dostez. Azken kafea podcastean, heriotzari buruz hitz egiteko espazio seguru bat sortu du Urtzi Ugaldek. Kulpaz bizi nebazen. Hasieran ez nintzen gai negar eitzeko. Kulpa sentitzen neban, negar ez zinebalakoen. Kulpa sentitzen neban adibidez, sentitzen baneban, behar nebala niretzako momentu bat, kitkat bat egin behar nebala. Txarto sentitzen nintzen. Eta momenturen baten ja eskatzen eban nire mesedez behar dut momentu bat, txarto sentitzen nintzen horregaitxik. Batzuetan nintzen gai beragaz konsulta barrurez hartzeko, banek itxelako medikuen pertsona horretan eta arpei horretan zer ikusiko neban. Eta txarto sentitzen nintzen horregaitxipe bai. Gaur egun nazgai, horre kulpa danak, ez do sentitzen kulpatik hori dana. Onartzen dut, bihar izen nebala, alne bana inebala, eta punto. Asteartero 6etan, naiz irratian eta ondoren webgunean eta podcast plataformetan. Gauza asko erakusten dau, gauza positibo asko erakusten dau, olako prozesu batek. Siempre tenga calma. Bai, nor da? Kaixo, zer moduz, bat dituzu 5 minutu inkesta bati erantzuteko mesez. Haze kaka ematen duten. Gure audientziak neurtzeko inkesta berria abiatu dut Ziesetxeak, eta baliteke zuri ere deitzea. Beraz, adi, zure erantzunek eragin izugarria baitute inkesta horretan. Zer egin behar duzu? Ezerrez, inkestari erantzun eta egia esan. Adibidez, orain egiten ari zaren bezala, naiz irratia entzuten duzula. Bai, nor da? Kaixo, zer moduz, bat dituzu 5 minutu inkesta bati erantzuteko mesez. Bai, noski, esan. Naiz irratia, zurekin, gero eta gehiago gara.
Goizeko bederatzeko egutsi jotzear entzuleok analisi mailerako prest gaude eta dagoeneko gurekin daukaguna Ekina Torrasagasti, filosofo eta kazetaria da. Egunon, Ekina? Egun ondenoi. Zer modu zaude? Ondo. Martxoaren 8an biharamun honetan, esango dugu martxan jartzeko prest. Garbine berehala batuko zegu, Garbine Biorru magistratua, Ekine, bien bitartean, zuk atero duzu gaia, martxoaren 8ko biharamuna daukagula gaur, galetu nahi dizut, ea eduki duzun aukerarik mobilizazioaren batekin bat egiteko? Nik uste dut martxoak 8ak baduela lako gaitasun bat, era batera edo bestera, eta zorionez, parte hartzeko aukerarik izan ere Ekine galderatxo batean behar dizut, kasualitatez kaskoak erabiltzen ari zara? Bai, alaxe da. Bai, eske tarteka galtzen zaitugu, ahotsa bereziki agian mikrofona mugitzen ari delako edo. Oraingoan? Orain bikain. Bai. Eskatuko ez dut berriz ere mesez, justu, utzi zaitugu edo galdu zaitugu esaten ari zinean martxoak 8 baduela. Bai, martxoak 8ak baduela gaitasun handi bat, eta bada nolabait mobilizazio espazial edo fisikoekin batera, sortzen duela alako giro bat egun osoak, urte osoan zehar pairatzen dugun horri edo aldarrikatzen dugun horri tapunaren bi alde horiek batera elkartzen zaizkigulako, mobilizazioetan parte hartzen dugun emakumeok bakarrik ez, mobilizazio horietan parte hartu ezin da geratzen diren emakume guzti horiek ere nolabait bat erazten dituena edo oroar gizarte osoa interpelatzen duena, eta kasko delako errazte bat emateko ez ikusiarena edo ez hartzeko erabaki. Ekine, barkatu benetan, berriz ere, ez dakit mikrofonoa den edo zerbait den, baina orain bai hasi gara ongi entzuten, baina momentu baten hor galdu zaitugu. Bale, gauza bat egingo dugu, kendu egingo dugu mikrofonoa. Konformea? Gian eskertuko ez dugu, soinu pixar sartzen baldin bada ere ez da arazo izango, lasai. Hobe? Bai, orain dezente hobeto. Bueno, ederki, 3. saiatuko gara, bai, esaten izuna zen azkenean, martxoak 8ak baduela izugarrizko gaitasuna, eta hamarkada guztio hautan egindakoari esker, ez da bakarrik mobilizazioetan parte hartzen dugun emakumeon edotan gizartearen partea, baizik eta parte hartu ezin da geratzen den gizarte hori ere nolabait islatuta dagoelako, eta parte hartu nahi ez duena ere, ezin esan geratzen da, eta nolabait interpelatuta geratzen da gizartea osorik. Hori da diraztenaren nintzena. Bi kontutxo nahiko nituzke zuekin, Garbine etorri bitartean zurekin nahiko dut aipatu, ari garelako etengabe esaten, akaso modu arinegian, hoi nolabaiteko olatu erreakzionarioa ari dela nagusitzen, baita gurean ere, migrazioarekin batera, biztan da feminismoa bilakatu dela eskuin muturraren erasoen jomuga nagusi azken urteetan, ziur asko feminismoak berak baduen gaitasun edo eraldaketarako gaitasunaz jakitun. Ekine, nola jokatu behar dira, edo nola kokatu behar dira hobeto esan da barkatu eraso hauek, eta batez ere, zergatik diskurtso antifeminista ari da, zure ustez, hainbesteko indarra hartzen gazteen artean? Analisi hau konplexua da, baina zerbait orokorra planteatzen hastearren, esango nukeena da batetik, badela halako involuzio bat, eta feminismoa ez da aparte di joan gauza bat, eta guazen bestera batera esatera. Emakumeak bigarren mailako hiritar izaten segitzen dugu. Egia da, geure baldintzak esango dugu Europako zati honetan eta Euskal Herrian zehazki, nolabait privilegiodunak garen emakume zuriak garela. Baina hala ere, bigarren mailako izaten segitzen dugu. Eta testuinguruan goazen pixka bat zabaltzera lupa hori. Zein da testuingurua? Kasualitatea da, halako involuzio bat izatea, kasualitatea da, frankismoaz bapatean hala hitz egiten hastea berriz ere, kasualitatea da, eskuin muturra hain modu bortitzen eta arrotuan ikustea, ondorioa zein da? Hau da, emakumeen eskubideen aurka dauen gizarte zati hori edota mugimendu edo ideologia hori ez da inoiz desagertu zoritxarrez. Eta
momentu honetan gertatzen ari dena da, nolabaiteko izarrak lerratzen ari direla, hor dagoen piztia hori, oraindik ere latente dagoen piztia hori batean mustro bilakatuta berriz ere pare-parean jartzea. Honek zer esan nahi du? Ezin dela amore eman eta ezin dela lasaitu inongo momentutan. Egia da, azken hamarkadetan eta oro har pixka bat aztertzen hasten bagara Europaldeko gobernu ezberdinak, nolabaiteko jarrera bikoitzak, ambiguak ere mantendu izan dira, memoriari begira jarrita, akaso nolabaiteko termino modernoei heltzen, munduko hiritar bagarela ere nolabait zabaltzen nolabait identitatez ezberdinek edo eta gure kasuan esate baterako euskalduntasuna berak ere akaso garai modernoekin nolabait oztopo eginaz, iruditzen zait ikuspegi antifasista hori diluitu egin dela, erosotasunean erori direla hainbat eta hainbat erakunde eta estatu antolaketa, eta batean aurrean jarri zaigu berriz ere hortxe zegoena. Uste dute esate baterako estatu batuak bere eraikuntza prozesuan bertan oinarri oso fasistak izan dituen estatu bat izan dela, eta hori oso agerian geratzen ari dela orain beste behin ere. Eta uste dut mobilizazio horretan oso ondo adirazi dela, nola baliatu den esate baterako eta horregatik gaudealako mundu edo egoera zoro batean erabat nahasgarri zaiguna eta ideia fasistak eta matxistak izan daitezkenak misoginoak inkluso hain errez sartzen zaizkiguna gure gizartean. Eta honekin pixka bat bukatzeko, ez? Irango bombardaketa hauen abia puntua izan zen emakumeen zapia derrigorrezkoa euren baldintzak zeintzuk ziren bigarren mailakotza zituztela, ongi etorriak ze estatu batuetan emakumeak ere bigarren mailako dira, eta abortu eskubidea ezin gauzatu estatu batzuetan heriotza zigorra izateko arriskuan ere badaudela, beraz pentsa hemen diferentziak zenolakoak diren, eta hori aitzakia baliatuta zenolako txikizioa eta genozidioa ari diren errepikatzen, Gazakoa martxan dagoela, Palestinakoa martxan dagoela, orain Iranen bertan gauzatzen ari dena, ez? Orduan, zaila da batzutan, nolabaiteko iparra mantentzea, norabidea mantentzea pentsatuaz, hau zuzena da eta hau ez da zuzena, hau onargarria da eta hau ezin da onartu. Orduan, oinarrizko eskubideen errespetu hori, azken hamarkadetan marko zehatz batean lortu dena gauzatzea gutxienez jabetzeko zer ez den ari errespetatzen edo ze eskubideari diren urratzen, iritsi gara puntu batera non bapatean guztia show bilakatu da, guztia da nolabait agintari eta goi agintari gainera oso modu tiranoan adierazten diren goi agintarien estiloan, eta hori da nolabait involuzio honen oso agerkari oso indartsua. Eta puntu horretan, errez hartzen diren mezuak dira nagusi, ezta? Eta horretan emakumeok gizonen gainetik jarri nahi dugun horretan mezu hori askori dakalatzen, eta ulertu gabe feminismoa bera eta martxoak 8ak adierazten duena dela parekoak izan behar dugula, ez? Uste dut hor badagoela gako oso garrantzitsu bat, eta izan dela nolabait gizonezkoek onartu dutela feminismoaren aldarrikapen nagusia, baina gehiegizkoa izan gabe. Hau da, norberak bere privilegioak zalantzan ikusten dituenean orduan hasten da benetako borroka. Eta uste dut hor gizarteko gizon zati batek akaso onartu duela, baina beste zati batek ez du onartu. Orduan hor badago gako interesgarri bat eta lantzen segitu beharrekoa edo behintzat identifikatzen. Ze hemen talka bat gertatzen ari da, garai berri hauetan, haratago joate horretan, eta emakumeok gaur-gaurkoz Euskal Herrian bertan, parean bizi ahal izateko, oraindik ere egiteko ditugun kontuak ere agerian geratzen direlako, ez. Hainbat gako aipatu dizkiguzu baitarekin, utziko nauzu momentu honetan Garbine Biurrun magistratua agurtzen, berare batu zaigoelako analisi maira, egunon Garbine? Ez barkatu, okertu naiz, esan Garbine ez dela gurekin momentuz batu, baizik eta badugula gure urrengo elkarrezetatua sartzeko prest,
Irango gerraren inguruan ari zinen eta zenbait kate begi badituela ondorei begiratzen baldin badiogu ekine kontua da, gerra honek utziko dizkigun ondorio ekonomikoak jada ikusten ari garela, baita ere, zuzenekoak edota zeharkakoak, badirudi gauzak azkar baretu ezean, industria izango dela gure sektore kaltetuenetako bat, industriak gasarekiko duen menpekotasuna aintzat hartzen badugu bereziki. Bada, gerra honek kolpe berri bat suposatu dezake 301 langile kaleratu nahi dituen Tubos Reunidosentzako, gehienak Amurreko lantegitik kaleratu nahi dituzte. Gaur sindikatuek zuzendaritzarekin izango dute azken bilera, kontsultaldiko azken eguna dutelako, eta 24 orduko greba betean daude, puntu honetara helduta, Labeko Oier Bidauzarraga, agurtuko dugu, egunon Oier? Egunon. Lehenik eta ben, Oier, non zaude eta zer moduzko izaten ari da greba orain arte? Orain Bilbon gaude hemen eman dugu buelta ETB-ko egoitzan, eta barriro berantza Euskaldun arantza. Gaude manifestazioan, zaratatxua. Langileen artean, baita ere, Oier, zer moduzko da aldartea, zer moduz zaudete? Hemen ikusten dudan orain da ostitxarrekoa. Ostitxar handia, ganera. Eta alarazten ari daude ostitxar hori. Gaur daukagu, esan duzun bezala, kontsultateko azken bilera, eta ez dakigu zer gertatuko dan. Orain arte enpresak ez du kaleratzen inguruko jeitxierarik proposatu, esaten du bai ala bai, 301 gehi azpikontratak eta tailerre txikiak kaleratu behar dituela, eta altzairutegia itxi behar duela. Orduan, bastakigu zer gertatuko den. Oier, behala jarraituko dugu, gaur edukiko duzuen bilera horretaz, baina, gaurkotasunak agintzen du, eta aipatzen ari ginen, horretan sartu nahiko nuke zurekin baitere, Estatu Batuek eta Israelek Iranen aurka hasitako gerra honen ondorio ekonomikoek Tubos Reunidosentzako zer suposatu dezake, egoera larriagotu dezake? Ez dakigu larriagotu alduen. Badakigu informeetan eta memorian jarri dutena, kaltetariko bat da, orain dagoen petrolearen presioa. Eta gerra honek egin duena da, iaia bikoiztu presio hori, orduan ez dakigu hori, gukuste dugu, hori onurak ekarriko dituela. Ez dakigu egia zan, Horko egite dituzten manejo guztiak, ez ditugu zote kontrolatzen, ez dituzten putxuak, beste batzutan barriz zabaldu, orduan ez dakigu. Baina bai, aitzaki moduan erabili izan duten presio basua, kolokan gehiago zaiela. Aitzaki edo argudio bezala ere, enplegu erregulazioko espedientori justifikatzeko, Oier, zuzendaritzak, Estatu Batuekiko dagoen egoera berria aipatu izan dute, bereziki muga zerga berrik ekarritako egoera. Zera galetu nahi dizuten baita ere, Oier, ezakit azkeneko urteetan, eta aintzat hartuta zuek tuboak ekoizte dituzuela, eta horiek beharrezkoak direla petrolaren ekoizpenaren industrian, ezakit Pertsiar golkoko herrialdetan zer nolako presentzia duen Tubos Reunidosek? Parkatu, daukagu. Errepikatu barri. Lasai Oiera, nintzen galdetzen bonen zuzen ere, Estatu Batuetan Donald Trumpek ezarri nahi zituen muga zerga berriak izan zirela, justifikazioetako bat zuzendaritzaren aldetik enplegu erregulazioko espediente hau justifikatzeko. Baita ere galetu nahi dizut beste merkatu batzuei begira, eta aintzat hartuta tuboak beharrezkoak direla petrolio industrian, ez dakit Pertsiar golkoko herrialdeetan presentziarik baduen Tubos Reunidosek, eta zuzen egoera honek ere kezka ekartzen ote duen. Zeozer bai, eta beti izan da asmoa enpresarena dibertsifikazioa, merkatuaren dibertsifikazioa. Mantra batelez erabili izan dute, torri dan bakoitzean zuzendari berri bat, baina egia esan ez dutela aurrera eraman. 150 Estatu Batuetan saltzen da, eta hortik ez dira ateratzen. Eta horrelako zeozer agertzen danean, eta zazkia arrot guztiekin, zautzen zaizunean, arazo serio bat daukatu. Bueltatu gaitezen Oier dena den Trapagaran eta bereziki Amurreko lantegietara. Greban zaudete eta gaur 301 langile kaleratu nahi dituen enplegu erregulazioko espedientea negoziatzeko kontsultaldiaren azken bilera izango duzue. Zer aurreikusten duzue bilera horretatik? Zertan dira harremanak zuzendaritzarekin?
Printzipioz oso aldentuak daude posizioak. Guk esaten dugu ertea kendu behar dutela, altzairutegia mantendu behar dutela, eta hori justo kontrakoa. Eskatzen ditugu bideragarritasun planak hori gauzatzen danean, eta ez dugu argi ikusten. Eurek ez dute bermatzen, bideragarri izango dela, naiz eta 300 kaleratze horiek gehi esandako azpikontrata guztiak eta eragiko duen guztiak gehi altzairutegiaren itxierarekin, ez dugu ikusten bideragarri izango danik enpresa. Orain arte beti izan da, guk eduki dugunen malgutasun hori, izan da eskari txikiak, baina oso harin egitarenak, eta horretarako behar genuen bai ala bai altzairutegia, eta horrela funtzionatu izan dugu, goizetik arratsaldera aldatu, kalitate ezberdineko altzairuak egin, eta hurrengo gunean laminatu. Eta hori kentzen badigute orain, ez dakinik zenolako bideragarritasuna aukiko dugun. Eta honekin behaik komentatuta, azken inbertsio handienak izan dira altzairutegian, eta haren itxinek dute. Orduan, ez dakigu zertan aduan jolasten. Oier, erakunde publikoek zergaren berrantolaketan jarri dute azpimarra berezeki, baina badirudi langileentzako argi duzuela gakoa altzairutegi hori dela zer da eskatzen diozuena erakunde publikoei, kontutan hartuta adibidez pasaden astean bertan Eusko Legebiltzarrera mozio bat eraman zela, zuen egoerari irtenbide bat emateko eskatuz. Ez gurekin bakarrik, baina diru publikoa erabiltzen den guztietan, enpresa pribatuetan, diru hori fiskalizatu behar dela. Ezin da itxi nahi beste gastatzearena bideragarria ez den plan batetan, orain izaten daudelako. Orduan, garrantzitsuena izango zen fiskalizatzea. Diru hori fiskalizatu behar da. Eta gero zorrarena, ez dakiz zelan kudeatuko duten, nik hori ez diet eskatuko, nik implikazio eskatuko diet. Izten duzunean diru bat, zeo zertarako izten da. Ez nahi den moduan gastatzeko. Eta hori da, egin izan dutena tubo zen. Oier, Bido Barrazaga, Labeko ordezkaria Tubos Reunidosen, mila esker zure tartetxoagatik eta gertutik jarraituko dugu gaurko bilera horrek ematen duena. Ongi izan? Bale, zuei. Aio. Bai, agur. 8:56 minutu orain bai, Garbine Biorrun batu zegula bai ezatu aldez dugu, egunon, Garbine? Egunon, bai, ezagik zer gertatzen zen, baina tabletan esaten zidan ezin nuela bideoan sartu, eta orain portatilen utzi dit, baina ez dakit gauza arraroa, o aplikazioaren arazoren bat, hemen saiatzen aitu naiz, eta bakizu gaina gauza hauek niri behintzat izugarrizko urduritasuna sortzen diatela. Lasa egon Garbine lortu duzula, eta nire gauzentzako oso txarranez, baina susmoa daukat berritu beharreko azken nola da aktualizazio bat, horietako bat izan daitekela. Horrelako zerbait izango da, bai. Garbine, ez dakit, Oier Bida Barrazagaren elkarrizketa... Azken esaldiak entzun ditut bakarrik, Ados, bakarrik gaitu nahi dut kontutxo bat, eta, zure bilbideari begirakoa, uste duzu, abagunerik egon daitekela enpresak Tubos Reunidosek planteatu duen enplegu erregulazioko espediente hau auzitegietara heltzeko? Eta bertan nola beteko bilbideak egiteko? Baina nik normalean iristen dira, kaleratze kolektibo asko iristen dira auzitegira, auzitegi bakarrera iritsi daitezke, kaleratze kolektibo guztiak epaitzen dira, hemengo erkidego autonomoko esparrukoak baldin badira behintzat, horiek danak auzitegi nagusiko lan arloko aretoan, hau da nire aretoan epaitzen dira, eta, ez dakit, azken zein izango den, ez dakit gaur bukatzen da, azkenengo bilera da gaur, ez da, kontsultan azkenekoa, ikusiko dugu, ez dugu ematen adostasun batea iritsiko direnik, baina adostasuna baldin badago ere, baina sindikatu batek adibidez hori onartuko ez balu, aukera izango luke baita ere hori auziratzeko, eta bestela akordiorik gabe baldin bada, enpresak hartzen badu erabakia ere gauzatzeko, hau da, kaleratze kolektibo bat egiteko, naiz eta ez izan adibidez hasieratik planteatu den kopuruan, segurenik hori noski auziratuko dela eta epaituko dela.
Minutu bat daukagu ekina, baina baita ere zuri balorazio txiki bat eskatu nahi dizut, Oierbide horrazak entzun dugu, badirudi posizioak oso aldenduta daudela, eta gainera, langilek oso argi daukate, findegirik gabe, enpresak etorkizunik ezin duela izan. Bai, hemen ikusten da, eta ez ditugu xehetasunak ezagutzen, ez dakigu sukaldeko lana zein izan den, ez dakigu urteotan zehar zeintzuk izan diren egindako tratuak, argi dagoena da, diru publikoa nolabait injektatu egin dela ekonomian, hori agerikoa da, ez kasunetan bakarrik, baina agerian geratzen ari da behintzat nire begietara, hemen planifikazio falta bat dagoela eta jarraipen falta. Fiskalizazio aipatzen zuen, uste dut diru publikoaren finantzak eta kontuetan bestelako jarraipen eskatu behar zaiola erakunde publikoari kasunetan Jaurlaritzari eta zergatik ez Aldundiei eta baita udalei ere. Diru publikoa kohesiorako, garapen orekaturako, bailaren bizitza bermatzeko prest egon beharko litzateke, ikusten da azpiegitura handiak finantzatzeko erraztasuna oso handia dagoela, baina argi bailaren etorkizuna bermatu beharra dagoelako, ze guztiak bat egiten du, hemen hiriburuetan bizitzeak ez du ezertarako balio, bailara hauengatik izango ez balitz. Beraz, honek bestelako jarraipena eskatzen du, prebizioa eta plangintza bat. Eta plangintza hori, uste dut, hiritarrok oro har, gure behien aurran bintzat ez dugula ikusten euskal ekonomiaren garapenari dagokionean. Goizeko bederatziak ditugu, azken ordukoei begiratu beharko diegu, eta nazioartera begira gaude berriz ere, kasunetan Hego Ameriketara, pakto historiko Gustavo Petro, Kolonbiako presidentearen alderdiak, senaturako hauteskundeak irabazi egin dituelako botoen uneko 23 pilatuta Álvaro Uribe, presidente ohiaren Zentro Demokratiko alderdiak, baino 7 puntu gehiago beraz. Lander Martínez, egunon. Hoi eta egunon entzuleok. Gustavo Petroren alderdiak 4,4 milioi boto baino gehiago jaso ditu, hau da emandako boto guztien euneko 22,7. Gustavo Petroren pakto historiko izango da Kolonbiako senatuko lehen alderdia eta ondoren Zentro Demokratiko. Botoen euneko 15,6arekin 3 milioi boto baino gehiago Kolonbiako erregistroretzak argitaratutako aurretiazko emaitzen arabera. Emaitza hauekin Petroren alderdiak indar politiko nagusi izaten jarraituko du senatuan, naiz eta oposizioko egoera guztiz den, uribismoa lehen alderdia izatera itzuli baita 4. postuan geratu eta 4 urtera. Bestalde Uribe presidenteoiak terroristak hauteskunde ohiko bilakaera oztopatu dutela salatu du. Que unas elecciones amenazadas por terroristas en muchas partes, estos testigos, estos jurados, los funcionarios de la registraduría le prestan un gran servicio a la democracia. Haserre Álvaro Uribe ikusiko dugu, baina azken asteetan eta bereziki Estatu Batuen esku hartzen ostean gora egin du nabarmen Gustavo Petro, Kolonbiako presidentearen ospea edo irudi positiboa. Dena den 9:02 minutu ditugunean, goazen eguneko hitzordu nagusien errepasoa egitera, Itxaso Leonekin. Egunon, Itxaso? Kaixo, egunon, egoi egunon, entzuleo. Astelehen honetan, Basaurin gazte baten aurkako eraso homofoboa egin zuten 11 pertsona epaituko dituzte, politika kontuetan EH Bilduk aurtengo aberri egunerako prestatutako egitaraguaren berri emango du Iruñan, eta bestalde, hezkuntza ebaluazioaren nazioarteko kongresua abiatuko dute gaur Imanol Pradales, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako lehendakaria inaugurazio ekitaldian egongo delarik. Gainera, Idia Zabalen agerraldia egingo du abiadurandiko trena zundaketarik ez elkarteak mendi martxa bat deitzeko. Ekonomia kontuetan Kontsumobidek 2025eko memoria aurkeztuko du, baina lan gatazkak ere aipagai gaurkoan, Tuborre Unidoseko langileek azken kontsultaldia dute grebarekin batera, horrez gain ELA sindikatuak txosten bat aurkeztuko du prentsaurrean hazkunde ekonomikoa eta soldata geldialdia Hego Euskal Herrian izenpean, eta gainera Mohamed K. duela 4 urte hildako langileari omenaldia egingo diote Baionan. Amaitzeko kultura aurreikuspen bat ikuspuntuak 3 Voices proiektua aurkeztuko dute gaur Bilboko Arte Ederren Museoan. Bigen Itxaso, horiek eta gehiago, eguerdiko 12 aurrera informazioaren ariaren 2. edizioan, gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. 9:02 minutu, goazen informazio praktikoarekin, errepideak lehenik eta behin nola daude, Lander? Ez dugu aparteko gertakarerik nabarmentzeko, lasaitasuna honeotan Euskal Errepideetan. Lasaetik abiatu dugula beraz errepidetan hastea, eta lasaetik baitere itxura guztien arabera eta behintzat arratsalde arte, eguraldia ikere barluzea morua.
Asteari ekiteko eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu, baina ez da eguraldi makur-makurrik izaterik espero. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu. Ostarteak zabalauak izango dira Kantauriar isurialdean eta bereziki kostaldetik gertu. Aldiz hegoaldean bereziki Araba, Nafarroa erdi eta hegoan hor hodeiguneak trinkoagoak izango dira. Hala ere tantaren basalbo behintzat ateri eutsiko dio. Eguerditik aurrera ordea hodei gerutza trinkotzen joango da, mendebaldetik ekialdera zerua estaliko da. Eta arratsalde partean, hemenka bereziki ipar isurian zaparradatxo batzuk emango dira. Ez da baztertzen uneren batean gainera ekaitz kutsukoak izatea ere goietan aire hotza sartuko duelako. Aldiz, ego isurialdean, Araba eta Nafarroa erdi eta egoan, horroko erremintzat euri gutxi egitea espero da. Haizeak, egotzoko du goiz partean, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek bera ingo dute, 1 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, eta bereziki Araba eta Nafarroa erdialdean eta altu xamarroa lekuetan izotz puntu bat izatea ere baliteke. Aldiz, maksimoek gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 12 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altuenak aldiz kostaldean, baina arratsalde partean goietan aire hotza sartuko duenez, eta batez ere azken orduetan dezente freskatuko du. Informazioaren aria. Informazioaren aria. Eskutik eskura egiten dugu herria. Otsaiak 26, martxoak 18. Herrigora.eus. Euskal Herriko antzokietara kakadator. 24. korrikaren ekitaldi kultural nagusia. Bilatu gure agenda korrikaren webgunean. Euskara gara. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Bederatzak eta 6 minutu, bueltan gara analisi mailan entzuleok, Egina Torrasagaz eta Garbine Biurrun bide lagun. Egine, Garbine, badakit, gaitegia pasan izuenean, esan izuela bereziki, Irango gerrak utzetako ondorio sozioekonomikoi begiratuko geniela, baina gaur ezinbestean izen propio bat ere nabarmendu behar dugu, lehenik eta behin ongi aurkeztuko dugu, baita ere zein testu ingurutan aurkeztu duten, eta gero iritzia eskatuko dizuet, Mojtaba Khamenei. Duela astebete, Estatu Batuek eta Israelek erail zuten Ali Khamenei aiatolaren seme izango delako, Irango lider gorren berria adituen batzarrak hala erabakita. Errepublika Islamikoaren jarraipen hautatuz beraz, erronka zuzena bota diete Tel Aviv eta Washingtoni. Azken honek, jada, ohartarazi du, Khameneik gutxi iraungo duela boterean, beraien oniritzirik gabe lander. Espekulazioak igande iluntzean baieztatu zituen Irango Errepublika Islamikoak aurreko lider gorenaren semea Mojtaba Khamenei aukeratu dute herrialdeko lider goren berria izateko. Hazrat Ayatollah al-Uzma Sayyid Mujtaba Khamenei Rahdar aziz ma, wali faqih ma, Allahu Akbar! Teheran bortizki bombardatua izan denarren milaka eta milaka lagun atera dira lider goren berriari bere babesa adieraztera. Izan ere, Mojtaba Khamenei herrialdeko agintari politiko eta erlijioso goren bezala aukeratuz, Washington eta Tel Aviveri mezu argia jaurti diote, ez dute soilik Errepublika Islamikoaren aukera babestu, baizik eta bide horretan sakontzea aukeratzen dutela, Mojtaba Khamenei Ali Khamenei aita baino erradikalagotzat jotzen delako. Beste modu batera esan da, Ameriketako Estatu Batuek eta Israelek baldintzarik gabe amore emateko emandako aginduari entzungor egingo diote. ما با
این عزیزان در منطقه باید دست به دست هم بدیم و صلح و آرامش رو. Masud Pezeskian Irango presidenteak bezperan iragarri zuen baldintzarik gabeko errendizioarena Israeldarrek eta estatuatuarrek hilotzara eramango duten amets bat baino ez dela. Donald Trumpek onartezin zaio du Mojtaba Jameneiren izendapena eta argiki esan du buruzagi berriak ez duela asko Irangoaren onespenik gabe. Alegia, Mojtaba Jamenei bera ere akatzeko aukera mai gainean jarri du etxe zuriko maizterrak. Israelek ordean gehien gustuko duen moduan erantzun dio Jameneiren izendapenari bombardaketak gogortuz eta azpiegitura zibil eta energetikoak gogor kolpatuz. Tira ba, Ekine Garbine, nola ulertu behar da zuen iritziz lider goren berri honen aukeraketa? Garbine, zuri esatuko dizu lehenik eta ben iritzi emate, baina baita gogora ekarriko dugu Irango lider goren berri ezatea zain eta Ali Jameneiren semea ezatea zain, pasaden astean bere familiko zatirik handiena hil ziotela Mojtaba Jameneiri. Tartean, bere alaba jaio berria, emaztea, koineturen bat. Bai, hori entzun dezugu Garbina. Barkatu. Bai, nik ez dakit ondo hau baloratzen, esan edatik nik ez daukate daturik eta ezagupen nahikorik, baina tira, alde batetik Jamenei bat da, eta hori behar bada krisi momentu honetan eta nahasketa momentu honetan garrantzizkoa izan daiteke Irango populazioarentzat. Jamenei bat, beraz jarraipen bat dago, eta ezaguna, ez da, behintzat bere odola ezaguna da. Ez da aiatola bat, beraz kategoria gutxiagoko edo txikiagokoa da, oin izendatutako hau, eta nik entzun dudanez, irakurri dudanez, bere aitak, Ayatollah Khomeinik ez omen zuen nahi, bere semea edo bere ondorengoren bat izendatzea, hain zuzen ere ez leporatzeko kanpoan batez ere, eta baita ere barruan ez leporatzeko ondorengotzaren bitartez aukeratutako liderrak zirela. Eta, ez dakit, nik uste dut alere momentu honetan Iranen ez dagoela gaitasunik, egoera delako dena, ez dago gaitasunik, ez dago aukerarik, benetan horrelako hautaketa bat egiteko tajuz. Eta momentuz, behintzat nolabait krisi honetatik atera ahal izateko bidea jarri dute, baino oso zaila daukate, eta estatu batuek aita hil zuten, hil dituzte beste lider batzuk, hil dute baita ere Jamenei honen, izena ere ez dakit esaten, bere familia, esan duzun moduan, bere familiaren zati handi bat hil dute, eta ez dakidana da, saiatuko diren hau ere hiltzen, baina saiatuzkeo segurenik lortu egingo dutela horretalako gaitasun militar nahikoa badutelako. Honek esan nahi du, bestalde politikoki Iranen autu bat egin dutela, eta da noski estatu batuekin ez negoziatzea. Hau ez da Venezuela, momentuz behintzat, edota beste erabatea esan da, Iranen ez dago Venezuelan egondan delsi bat, edo Venezuelan Trumpi eman zaizkion erraztasunak Trumpen borondatea gauzatzeko. Zuk ere gako pare bat osonak aipatu dizkiguzu, Garbine, lehenik eta behin nik neuk ere esango nuke, Donald Trumpek jada nolabaiteko eriotz mehatxo egin diola Mojtaba Jameneiri eta biztan da erakutsi digute nahi izan ez gero, gaitasun hori, magnizidio berri bat egiteko gaitasun hori eduki badutela, baina batez ere, astebetean nola gauzak azkaraldatu diren, Ali Jamenei berak, hori da, berak etzulako nahi, bere semea izatea, bere ondorengoa, nola ere irandarrak oso harro daudelako, beraien egitura politikoaz, benetan sineste dutelako egitura demokratiko bat dela, eta hor, nonbait, Ali Jameneik dinastia bat sortzen ari zenaren irudi hori, etzuen nahi, eta nik neuk eginen pasaren astean, nolabait kiniela bat, zeintzuk ziren lider goren berri izateko mai gainean zeuden izen ezberdinak, eta denek duela pare bat aste arte Mojtaba Jamenei baztertzen zuten alde batetik Ali Jameneiren seme izateagatik, baina baitere
profil erradikalegia ikusten ziotelako. Astebetean ikusi dugu nola Estatu Batuakek eta Israelek birrindu duten Teheran hiriburua, ezakitekin uste duzu, gerra honek, eskuartze imperialista honek ere eramango dituela irandarrak muturreko posizioare eta erradikalagoetara, eta bereziki ari naiz ikuspegi erlijiosotikan. Egia esan da, ikuspegi erlijiosoari buruz hizketan hasita uste dut asko hitz egiten dela Irango buruzagi edo ez buruzagiei buruz, eta gutxiegi hitz egiten dela Trump edo Netanyahu bezalako buruzagi erlijiosoi buruz, bai? Uste dut lortu dutela guztiok begira jartzea Iranen zein ote den eta ze erradikaltasun maila daukan eta bar. Eta iruditzen zait, Netanyahu eta Trump bezalako ez dira lunatikoak, hauek estrategia neofasista oso argia daramaten, buru erlijiosoak ere badira, ez dugu ahaztuko nola baliatzen duten erlijioa, ez dakit ikusi duzuen egunotan, Trump Irango bonbardaketak agintzen ari zela, bere mandatari guztiak besoa bere gain jarrita, nola agertzen ziren bulego obal horretan, eta askok sare sozialetan hauxe galdetzen zuten, ez? Hemen zein da, itxututa erlijio itxua daramana, edota autoritate erlijiosoa, zein baino gehiago, ezta? Uste dut, hedabide nagusi orain arte behintzat, mendebaldekoak izan direnak horretan jarri gaituztela, eta nahi gabe, edo horretara joan da, bagabiltza hizketan, azkenan Errepublika Islamiko honetako buruzagiaren izaera edo perfil erlijiosoa zenbaterainokoa den, ezta? Eta gerora gainera Irango herriari altxatzeko, eta gauza bera eskatu geniezaioke Estatu Batuetako herriari, mesedez altxa daitezela Trumpen aurka, eta kongresuari akaso hasteko eta behin, ez? Uste dut, gertatzen ari den guzti hau bada erlojupeko lehergailu oso arriskutsu bat, eta azkar batean bukatzen dute. Askok diotelako Errusia eta Txina zergatik ote dauden hain isilik, eta ez daude isilik. Gertatzen ari dena onartezina dela, eta araubide, nolabait esan, planeta arautzen edo behintzat marko bat ezartzen zuen guztia nolabait hankaz gora botatzen ari dela argi esan dute. Hori batetik. Eta bestetik, Estatu Batuetan Trump bere kabuzari ote da guzti hau egiten. Alegia, dirutza bilioiak eta bilioiak daude hemen jokoan, eta Estatu Batuetako zein erakunderen baimenarekin ari dira hau egiten, eta Netanyahu buruz hizketan zer esan, ez du ezaguna ahaztu, nazioarteko auzitegiek bere burua eskatu dutela. Alegia, guzti hau mahai gainean jarrita, egia da Irango buruzagitza erlijiosoari buruz asko hitz egin genezakela, baina momentu honetan eragiten ari diren krisi nuklear honetan, uste dut horretan parte hartze zuzena duten bi estatu buru nagusiak, Trump eta Netanyahu, akaso gehiago aztertu beharko liratekeela, eta hemen agertuko zaizkigu Epsteinen paperak eta halako ustelkeria kasuak, alegia, eskuartean daukatena oso arriskutsua da, eta benetan lertuko balitz halako krisi nuklear bat, eta utxinatarrek argi esan dute, hemen ez litzake inor bizirik aterako. Beraz, suarekin jokatzen ari dira, eta personalkin nire desioa bada, nolabaiteko halako porrot ekonomiko finantziero batek hartzea guzti honek Estatu Batuei, eta bestelako bersortze bat izatea. Akaso gehiagitxo eskatzea litzateke, eta bide batez Israelgo estatua bide honetatik ere, ez bombapean, baina administratiboki desagertzen hastean oski. Nik bai uste dut, eta bat egite dut ez, bera metxorrekin ekin, baina bai uste dut momentuz gehiagitxo eskatzea dela alere, ikusiko dugu zeintzuk izan daitezkeen ondorioak, alor ekonomikotik Estatu Batuetan, aipatu duzulako zenbateko kostu dakarren guztionek, ia $1.000.000 kostu izan du eguneko gerra honek Estatu Batuen armadarentzak eta munizioa zenbatu gabe, eta fundamentalismo erlijiosorekin ari ginen ez, uste zuzen aipatu duzula, fokua gehiagi jartzen dela esaterako Teheranen, eta ezein beste dagoeneko azken aldian bere burua ziro handiarekin alderatzen ari den Benjamin Netanyahuri. Baina aurrera egin behar dugu, nazioarteko giro gatazkatsu honek gure industriari nola eragin dakioken aztertu dugun bezala, lehen sektorearekiko ondorioak ere zeintzuk izan daitezken jakin nahi dugulako, eta ez gara soilik Iranezari. Momentu honetan, Ene sindikatuko Naroa Irure agurtuko dut, egunon, Naroa? Egunon, egoi.
Batez ere, gure nekazaritzaren egoera hitz egiteko gonbidatu zaitugu, eta batik bat, Europako Batasuna eta Mercosurren arteko akordioak ekarriko dizkigun arazo ez hitz egiteko, baina gorkotasunak agintzen du, eta galetu nahiko nizuke Irango gerra honek, edo Estatu Batuen eta Israelen esku hartze honek euskal nekazariekiko eduki ditzaken ondorioz batez ere ekoizpen kostoi begira. Bai, ondorioa zuzenekoa da, ez? Bai, Mercosur, Iran, mundu mailako gerra hauedanak, sinestezina da gaur egun oraindik 21. mendean horrelako gauza pasatzea, eragin zuzena sektorean, lehen sektorean, bestela ere nahiko txiki bagara, nahiko lan badakau gure buru aurre ateatzen, horrelako zartakoak ezker eskubi jasotzea, pues oraindik ere kaltegarriagoa da. Irudipena dakat naroa baita ere gainera gutxi hitz egin dela, gerra honek eduki ditzaken ondorioz lehen sektorean, baina hitz egin denean ere batez ere agroindustriara begirako aipamenak izan direla, aurrekoan entzuten nuelako kasu Saudi Arabiarekin, Saudi Arabia badelako ongarri ekoizle handi bat, baina ez dakitzuk esan duzu, txiki, akaso sektore txikia bai, baina baita ere tokikoa, neurriko eta jasangarria. Ez dakite, ongarriz ari baldin bagara edo munduko parte horretan egotzen den beste zerbaitez ari baldin bagara, benetako eragina izango du horrek gure nekazariekiko? Bai, badaka eragin zuzena. Guk bai, kanpotikan ekartzen ditugu kantidade handia, pues izan ongarrek, izan beste material bat, lehen gai bat dana guretzako. Kasu honetan adibidez, lehen guaztetikan honea, guk adibidez oain kanpaina hasiko dugu segituan martxoan apirilean, belarbulena, plastikoa, prezioa astebeten disparatu eginda. Plastikoan behin prezioa. Horrez esan nahi du lehen gaiak igo dialako, lehen gaiak zuzenen igotzen baldin badia, egun batetik bestea eragin kaltegarri bat sortzen digu guri ere bai sektorean, gure lehen gai horiek garestitzen dialako, garestitzen baldin badia, gure inputak, gure kostuak igotzen dia. Hori ez baldin bada trasladatzen azken preziora, galerak handiagoa dia. Baina ziur asko Mercosurrekin lortu den akordio hori da, oraintxe bertan zuen burua uste nagusia. Ez dakit zer egoera edo zer aurreko usten duzuen, jakineko nuke zurekin batera, horixe ez dakit zer suposatu dezake akordione, dagoeneko, Europako auzitegitara heldu behar den oraindik ere, baina Europako batzordeak moduneko celebran dagoeneko inposatutakoa, ez dakit, zer nolako kezka ekartzen dizu akordionek? Guri batez ere bi kezka nagusi trasladatzen dizkigu, alde batetik zuzenean kontsumitzaile bezala eragiten digu. Hau da, guk Europa mailan ditugu lege batzuk, lege horiek bete behar dira, bertako ekoizleek bete behar dituzte lege horiek, lan baldintza diala, erabiltzen dian sustantzia diala, lan egiteko moduak, eta bar. Baina, Mercosur herrialdetan dauden ekoizleek erabiltzen dituzten baldintzak ezberdina dira, erabiltzen dituzten sustantziak ezberdina dira. Sustantzia horiek gehienak hemen debekatuta daude. Orduan, debekatutako sustantzia horiek sortu dituen elikagai horiek honeak hartzen baldin baditugu, oso ezberdina da. Gure elikagaiek ematen duten segurtasuna, supuestamente Europan ekoiztuta, ematen diguten babesa, ematen digun onura, kanpoko elikagai horiek ez dute. Orduan, ez da buruan sartzen, kanpotikan material horiek hartzea, edo elikagai horiek ekartzea, ez dianian baldintza berdinetan ekoiztu. Horrek, bigarrengo puntua aipatu nahi nizuna, ze eragin dezake, eragin zuzena, ekoizleengan. Ekoizpen baldintza berdinak ez dira, hemengo baserritarantzako baldintza berdinetan ez da ekoizten, atzerrian beste modu batea ekoizten da, beste sustantzia batzukin, beste lan baldintzak, beste terreno batzuk, komentatu duten bezala. Horrek, kompetentzia desleal bat ekarri dezake, ez? Ez da merkatu helburua salmenta toki berdin baten, baina modu ezberdin baten ekoiztu baldin bada, baten ekoizpen kostuak, bestean ekoizpen kostuak ezberdina dira. Orduan, horrek presionera egiten du, presio merkeagoa daguna erosiko du ziurrenik kontsumitzaileak ez baldin baduka kontzientzia minimo bat, edo bapertako produktuana, eta zer datorren edo ze kontsumitu nahi deun, ez? Begibistakoa dirudi, desleiala den konpetentzia ezin dela baimendu, baina kasu honetan oso agerikoa da baita ere, baldintzak ez dela berdinak batzuentzako eta bestentzako izan ingurumen baldintzak, izan gesakizunak, nola da posible naroa Europako batasunera heltzea produktu bat bertako ekoizlek bete dituzten baldintzak betetzen ez dituena. Esan nahi dut, legearen ikuspegitik, ikuspegi komertzialetik nola justifikatzea dute hori? Nik uste justifikazio bakarra ekonomikoa dela, esan nahi dut, edo interesak, herrialden arteko interesak, erlazioak, nahi interesatzen zaite Hego Ameriketatik X produktu ekartzia, akambionik hemendikan, Europatik bidaliko eta area, X ez, nik uste interes erlazio bat eta interes ekonomiko bat. Haundiagoak gero eta haundiagoak izango dira, txikiagoak gero eta txikiagoak, eta beti gabiltza zirkulo horren bueltan. Noraino iritsi behar dugu, ez? Hori lehartu arte.
Batzuek kokatu dute guzti hau nolabaiteko herrialden arteko lehia baten, baina uste duzuk benetako lehia ipatu duzula dela handia txikiaren aurka, ze orain, esaten dute nekazariek merkatu gehiago eukiko dituztela, askatasun gehiago komertziatzeko, baina pentsatzen dut, eta ez nabil soilik Euskal Herriko nekazari txikien inguruan, baizik eta Europako edozein nekazari txikien inguruan, ez dakit hauek gaitasunik izango ote duten Brasilen, Argentinan, Uruguain edota Paraguain beraien produktuak merkaturatzeko. Zaila. Azkenean hemen Euskal Herrin eta Europa mailan garrantzitsuena dana kalidadea suposatzen da dela, ez? Osa, kalidade hori baloratu behar du kontsumitzaileak, baloratze ez duen kontsumitzaileak erosiko du parian jartzen zaiona, merkeena dela, erosoen aiten zaiona. Orduan, hemengo produktuak Brasil, beste Hego Ameriketan saltzea, gehienak zailak, nire iritziz. Gero beste gauza bat, ardua ez, Araba alde horretan, bai daude pikin bat, zailtasun desentekin daude, eta irutzen zaie bai merkatu hori irikiko zaioela Hego Ameriketan edo beste Mercosurreko herrialdetan. Ari dira batzuk esaten, eta sekonduko dugu horretan, Mercosurreko akordio hau beharrezkoa dela garaiotan, hain zuzen ere, Europako batasunak irabaztezan, independentzia ekonomikoa, independentzia estrategikoa baita ere estatu batuen, Txinaren aurrean eta bar, baina naroa independiente izatea, burujabetasuna sikiera posiblea da lehen sektore indartsu bat gabe? Ez dudik gabe, ez. Eta independentzia ez dakite zertan zentratzen dian independentzia hori konfirmatzeko, menpekotasun gehiago izango genuke, kanpoko elikagai horiekin lotura sakonagoa baldin badauka. Gu benetan, gure elikadura burujabetza bane baldin badegu, zentratu behar gea gugan, gure herrialdetan, Europa da, baina gero gure txikian, haundia gea Euskal Herria, Europako agintariek egiten duten gehiena ez dago gure esku, baina bertako agintariek egiten dutena bai Euskal Herri mailan, izan udaletxea banaka, izan diputazioak, izan Eusko Jaurlaritza. Orduan, gu gure txikitasunean haundi, Euskal Herria haundia dela irutze zait, naiz da mundu mailan fizikoki txikia izan, baina gu gure buruai balio hori eman behar diogu, sinistu behar dugu, errespetatu arazi behar gea, eta bertako politika, bertako ente publikoei, bai gehiago eskatu beharko genioke, edo gehiago implikatu beharko liakela irutze zaigu. Aipatu duzu erakunde publikoak lehenxeago baita ere, baloratzea hori. Senditzen duzu herritarren artean, herritarren gehiengoaren artean, ez zaioela beharreko garrantzia ematen elikadura burujabetasunari? Gehien, portzentaje handi baten, ez, biztanleria, bakoitzak eskubidea dauka, bere prioridadiak eta bere lehentasunak eukitzeko, noski, eta bere diruakin nahi duna egiten du. Baino, kontzientzia handiago bat beharko genuke, bai, gizartean orokorrean, kontzientzia handiago bat, zer kontsumitzen dugu, nundi datorren gure elikadura, zer da lehen sektoreak kontsumitzaileari, gizarteari ematen diona, lehen sektoreak garrantzitsua da, ezinbestekoa da, bai gure kultura, bai gure nortasuna, gure izateko bera, ditugun inguru marabilloso zoragarri hauek mantendu nahi baldin baditugu lehen sektorea beharrezkoa da, nahi baldin badu elikagai egokiak, osasuntsuak eukita bertan ekoiztutakoak lehen sektorea beharrezkoa da. Orduan gizarteak, eta gu geu hasita lehenengo sektore bezala sinistu behar deu, oso beharrezkoa gehala bizitza honetan, eta gero aldi berian gizarteak ere bai sinistu kontzientzia hori hartu beharra daukala, bai ala bai. Baina naroa, zaila da sinistea, zuk lehentxago baita ere esan bezala, gure nekazariak, gure abeltzainak ari direnean, etengabe kolpea jasotzen alde batetik, bestetik, ez dakit, testuinguru honetan, une honetan, zein da, enen ordezkatuta dauden nekazarien kezka nagusia. Askotan, adibidez, hitz egin izan dugu, haragi ekoizlen inguruan, erraitate batean bilakatzen da, Gipuzkoan oso agerikoa dena, txekorrak, loditzeko txekorrak, ia ez ditugula. Bai, arazo horrekin, gizenketan arazoekin, txekorren haragiarekin, urteak goaz lantzen, borrokan, jendia kontzientziatzen, ente publikoa kontzientziatzen, egoera oso larria da. Sindikatu bezala errebindikatzen deguna txekor haragian aparte, bai da orokorren azpisektore guztiek errentagarriak izan behar dutela, azpisektore guztiek lan baldintza duin batzutan lan egin behar dutela, azpisektore guztiak erakargarriak izan behar dutela jende berria etortzeko, jende berria lanean hasteko, eta ez baserriak itxi, baino iriki ez, eta txekor haragiaren inguruan buru belarri gabiltza, gastuak asko igo dialako azkenen urtetan. Azken prezioa bai igo da, baina hala ere ez da nahikoa. Gizenketako baserrik gehienak danak galeretan saltzen ari dira, txekorak kanpora joaten ari dira, pasteroak kanpora joaten ari dira, oso garesti daude, eta igea bertako haragi gabe gelditzen. Eta honek guztien aurrean guk
Bai, Eusko Jaurlaritzan, Diputazioan, ekitaldi ezberdinetan gure lanketa egiten saiatzen gea, baina bestaldera begira dijoaz, momentuz ez da inolako laguntzaik, baina bueno, guk ene bezala burrukan jarraituko dugu, beharrezkoa da, bertako haragia maite deu, bertako haragia nahi deu, bertako elikagaia nahi ditugun bezala, eta bai alabai burrukan jarraituko dugu. Ironikoa dirudi eta ez dut esaten zebakigu sagardotegietara gure haragia eraman beharko bagenu, ziur asko astebetean, 2 astetan agortuko litzatekela, baina bai ironikoa dirudiela denok arro, bereziki sasoi honetan, zeinen maitatua daukagun txuleta, zeinen ongi egiten dugun txuleta Euskal Herrian, baina bertako haragiari ez diogu ematen, berteneko ez den haragiari ez diogu ematen balio hori, edo behintzat ez gara interesatzen, ez du ikusi nahi zen den benetako errealitatea. Sagardotegitan esan duzu, zuzenen? Sagardotegirena erabili dut, eredu bezala, hori pixkat gure haragiaren temploetako batean bilakatu delako, akaso monopolio gehiagi ere hartzen, monopolio edo iritziaren monopolio gehiagi hortxe dago, baina hoxe ez dakite. Ironiko iruditzen zidala, nolabait euskaldunok, arrotasunez hitz egiten dugula gure txuletaren inguruan, ohartu gabe, haragia behintzat gutxitan izaten dela bertakoa. Bai, hori da. Azkenian ikusten ez dakizen bateaino gaitasuna badakagun bertako haragia neurri baten gure antzemateko, ez? Zaporean. Seguramente, bai, nik argi dakat, jendeak behin probatzen hasten danian bertako haragia, besteik ez dula nahi. Bertako haragia dakan zaborea, dakan goxotasuna, malgutasuna, zabore ikaragarri ona daka, osasuntxua da, bertan eginda dago, badakigu ez dakize sustantzi txar kanpotikan sartu diotena, edo hormonak sartu dizkiotenak, orduan balioan, nik uste bakizartea portzentaje baju baten daukala balorean haragi hori. Gehiok, komentatzen genuna ez, gizartearen kontzientziazio hori igotzen joan beharra dago, bai ala bai. Nora, amaitu baino lehen baita ere, etorkizunera begira, jorratu beharko litzateken bideaz ere galdetu nahi dizut, esango nukelako baita ere, gure nekazari eta beltzainak entzunda, PAK delakoak, Europar Batasuneko nekazaritza politika bateratuak, eman duela, eman beharrekoa, baina ez dakit, akaso egoera oso larri batean gaude, baina egoera larriek askotan ematu dute baita ere, berrasmatzeko edo ibilbide berriak jorratzeko aukera, ez dakit. Ikusita PAK hori dagoeneko eman duela eman beharrekoa, zen izan daiteke jorratzeko bidea, eta elkarrezetan zara aipatu ditugun kontzeptu horiek bere egingo dituen lehen sektorera begirako politika bat bultzatzeko. Erramienta ezberdinak egon daitezke, ez nik uste tokian tokiko erramientak baten baliogarrak izan daizkenak beste herrialde batan agian ez diala baliogarriak. Euskal Herri bat ezin dugu Italia batekin, Alemania batekin edo Extremadura batekin konparatu. PAKak, komentan duzuna, pixkat kadukatuta edo obsoleto edo dago. Oain badaki reforman batekin dabiltzala, baina, esan deguna, Europan mailan daukan eskuartzea Euskal Herri bezala minimoa da. Orduan gehiago zentratu beharko genuke tokian tokiko erramienta egoki batzuk lortzen edo bultzatzen. Izan diru laguntza formatuan edo izan beste formato batzutan. Bultzatu bertako kontsumoa, bertako lehen sektorea, bertako diru laguntzak, eta orduan kasu honetan guri tokatzea eguna da bertakoa. Gipuzkoa, Euskal Herri mailan bultzatzea, lankidetzak sortzea eta ente publikoen involukratzea bai ala bai. Puntu asko jorratu ditugu, baserretara begira jartzen garenean, eta gauza bere zaiteke betera arrantzarekin, belaunaldi erreleboaren bueltan ibiltzen gara beti gora eta bera, nola baitere, presioa gazteei jarrita, gazteek ez dute lehen sektorean sartu nahi, gazteek ez dute lurra landu nahi, ez dute ardirik eduki nahi, baina kaso ez baditugu, orain arte ipatu ditugun puntu guzti hauei irtenbide bat ematen, nola sikiera bultzatu belaunaldi erreleboa? Zaila da, gai delikatu bada, gaur egun pilpilan dagoen gai bada, sektorean portzentaje altu bat jubilaziotik gertu dago, lehen sektorea baserria erakargarria egin behar du. Nola? Errentagarritasun bat, ekonomikoki, nomina duin bat jaso behar du baserritarrak, lan baldintza egoki batzutan lan egin behar du, ez 24 aste guztin lanean, zaila da konpetitzea enpresa, funtzionarioen, lan ordutegiekin, malgutasunekin, nominekin, oporrekin, baina hor nik uste dut komentatzen genuna ente publikoek eta gainontzeko bultzada edo zentratu behar gela hortan. Lehen sektorea erakargarria egin behar da. Erakargarri egiten ez baldin badegu ez da inor etorriko. Ez da inor etorriko, 24 lan egitera, nomina justua edo galeretan lan egitera, ez da, normala da. Erakargarria, naturarekin kontaktuan gaude, ganaduarekin kontaktuan gaude, fleksibilidade puntu bat badaukagu, garai batzutan ordu
gehiago sartu beharko dira, aurrengoan pixkat ordu gutxiagokin igual konformatzeko mogun geha, baina hor asko, igual badauka baita ere zerikusia, volumenarekin. Errentagarritasuna zuzenean volumenarekin relazionatuta dago. Baina ez volumen, ez dugu esaten baserri handiak behar diela, ez baserri, tamaina hartainako baserri batzuk errentagarritasun duin bat lortzea, volumen gehiago behar baldin badugu errentagarritasuna lortzeko, volumen horrek lankarga gehiago suposatzen digu. Orduan, gazteak bai gazteak, erdi mailako sanaiete da, guztitakoak dira ongi etorriak noski, baina bai nik uste pixkat erakargarritasun hori bultzatu beharra dakau. Zaila da, konpetitzea nola baita esateko, enpresekin, eta 8-tik 3 lan egin nahi dut, eta azte bukaratan ez lan egin nahi, urtean hilabete bat edo 2 opor izan nahi dut, zaila da. Baina onura asko ditu lehen sektorea lanitiak. Eta beharrezko dela, eta esan dakoa, bizitza honetan, burujabetasun hitza askotan aipatzen dugu, baina burujabe izateko, nolabait, horrelako politika horrelako erabakiak ere hartu behar dira. Naroa, Irure, mila esker astelen honetan, gurera, Gipuzkoako eneren ikuspegi ekartzagatik, kezkagarria beti ere, baina badago lan egiteko, badute gauzak suspertzeko, mila esker. Bai, zuri, eskerrik asko. Baderatziak eta 34 minutu entzuleok eta gure analistei, Garbine eta Ekiri, baita ere, eskatuko dizuet valorazio bizkor bat, Garbine zurekin hasten gara adibidez, eta Naroa Irurek esan digun kontzeptuetako batekin jarraituko dugu, dela, azkeneko urtetan, eta betienik esan baina azkeneko urtetan, zaila dela nekazari izatea, arazo bat gainetik kentzen dutenerako beste bi agertzen direlako. Kaixo Garbine, hortxe zaitugu? Barkatu bai, ez nuen asmatzen. Mikrofona zabaltzen. Bai, nik uste dut Naroa Irurek eneko ordezkariak plantatu duela benetan lehen sektorearen errealitatea, ez da? Harimutur asko dauzka, edozein gaiak bezala, edozein errealitate bezala, oso errealitate borobila da, hemen dago ekoizpen kontua, hemen dago globalizazioaren, ez eta esango aurka, baino globalizazioarekin batera lortu nahi da, bertako produkzioaren, ekoizpenaren zera balorazioa, hemen langile asko daude, jende asko ari da lana hor egiten, zailtasun askorekin, beraka azaldu duen moduan, eta gero noski kanpotik datozen zailtasunak eta erronkak asko dira, orain Irango gerrarekin aipatu da baita ere, edo Mercosur akordioarekin, ez da. Nik ez dakit, nik uste dut, ez dakit, hori da nire irudipena, baina ez dakit horrela dan. Esango nuke orain, behar bada, orain baino 20-30 urte baino gehiago baloratzen dela bertako ekoizpena. Gazte jendea ere behar bada kontzientziatuago, behar bada kenduta. Gazte jendea kontzientziatuago dago orain 20-30 urte baino, eta nik uste dut alde horretatik behintzat ekoizpena handitu egin dela. Bestalde baita ere, naiz eta ez dakit hori dan helburua, baino behintzat horrek erraztu egiten du baita ere lehen sektorearen martxa, adibidez, hainbat banatzaile handi horietako baita ere akordioak dauzkate bertako ekoizleekin, eta produktu horiek baita ere hipermerkatu edo handi horietan ere bai saltzen dira eta oso ondo identifikatuta daude, gure ferietan ere bai mantentzen da salmenta, eta esan dudan moduan, gero eta handiagoa dela esango nuke, baina tira, behar bada, seguro ez dela nahikoa datorren edo bertan daukagun olatuaren, globalizazioaren olatuaren aurre egiteko, eta baino nik ez dakit nola konpon daiteken hau, nola erakarri adibidez gazte jendea sektore horretan lana egitera, Naroak aipatu du oso sektore erakargarria dela naturarekin bat egiten duzulako, eta gaina gaur egun badaudela erraztasunak, badaudela tresnak eta nolabait lana errazten dutenak eta lotura txikiago behar duela. Egia da, ez dakit, kontzientzia behar da, zuk aipatu zu txuletaren, nik uste dut oso adibide aproposa dela, ez da,
arro sentitzen gara gure txuletaz, baina gure txuleta ez da gurea, ez da kanpotik dator, ez dakidana da bertako produkzioarekin momentuz nahikoa izango litzateken, edo zen nolako produkzioa beharko genduken horrelako eskaerari aurre egiteko, baina tira, gustatu zait ekarri duzun adibidea. Globalizazioa ipatu duzu baita ere, Garbiñen, ikusot, argi gelditzen ari dela globalizazioan handiek dutela zer esana, interes ekonomiko estrategikoenak mugitzeko gai direnak ezaten direla irabazleak, eta zentzu honetan ekine, lehenxeago ari zen baita ere naroa hemen aipatzen, handia eta txikiaren arteko lehia hori. Uste duzu jarduera industrial eta komertzialaren defentsan lehen sektorea sakrifikatzen ari dela Europako Batasuna? Ez naiz gai galdera horri behar bezala erantzuteko, baina behintzat nozioak edo antzematen dena da, orain arte planifikazio batzuk egondu direla, baina orain nahiko nahasmasa pixka bat ikusten dela, eta gure herrira etorrita, lehen aipatzen zenez, Tuborre Unidosen kontuarekin, esan nahi dut, lehen sektore ez zijoa aparte. Hemen sektore guztiek osatzen dute ekonomia alorraren nolabait zirkulua izan barko lukeen hori, eta lehen sektorea horretan benetan garrantzitsua da. Ze puntutan daukagun, planifikazioa baute dagoen eta eraginkorra ote den, kaso hor dago galdera, ez? Alegia, izugarrizko aberastasuna daukagu zentzu horretan, Euskaldunok petroliorik ez daukagu, baina ur asko daukagu eta lehen sektore itzela daukagu. Eta hori ez gara zaintzen ari behar bezala akaso. Aipatu duzu sagardotegiaren adibidea. Izan daiteke, eta akaso sagardo zalek ere beste garai batzuetara eratorrita, etzen txuleta derrigorrezko jaki hori, ezta? Edo etxetik eramaten zen txuleta. Edo arraiaren presentzia, edo eta bestelako jakiak kombinatzea, sagarrak dakarren edari hain boteretsu hori, ezta? Ekin hortxe zaitugu? Badirudi galdu dugula ekin momentu. Jarraitzeko bai. Beitu, ari azukartzen badezu, lekuko azukartzen badezu, Garbine, ideal. Bai, barkatuko diazu. Zertan, gaurko, zakit, astelena badakizu. Astelenaren zera, bai, eta teknologiekin bai. Eta, esaten izuena, beraz, uste dut, badaudela norberak eren norbere etxetik egin ditzaken gauzak zehituta gaude kontsumitzera egunerokoan aragia zera eta agia da, dietari dagokionean gainera, barazki gehiago zekale eta lekale gehiago sartu beharko genituzkela, alegia. Lehen aipatzen zenuen, akaso arai gehiago ekoitzi behar da, guazen neurtzera, ez? Eta horren arabera pixka bat planifikatzera. Eta zentzu horretan, izaten da nik uste dut datuekin jokatzeko aukera, ez? Edozein kasutan, uste dute hiritarren eskura jarri behar direla, eta uste dute erraztasuna jarri behar direla, batetik, ekoizpena erosteko aukera, hori batetik, eta horrekin batera, aipatzen zena, ez? Profesionalizazioarena. Egin dezagun plangintza bat, ez bakarri lehen sektoreari begira, baina lanpostu asko daude betetzeko, estrategikoak direnak, euskal gizartearen garapena duina izan dadin eta gizarte zaindu bat izan dadin osasunari buruz baita ere, eta horretan elikadurak izugarrizko garrantzia dauka, eta horren arabera baliabidea jarri, ez? Azken baten, baliabide publikoak horretarako daude, eta aprobetxatu beharko genuke, ez? Eta lehen sektorea eskulanez ere hornitu behar baldin bada, guazen behiratzera formazio mailan zer aurrera pausuan behar diren, edo zer egin behar den, obariak zeintzuk izan beharko luketen, hain zerbitzu garrantzitsua betetzen ari diren persona horiek dauzkatenak, eta tira dezagun aurrera, ez? Uste dut, oinarria jarrita daudela, sektorea babesteko momentua dela berandu izan aurretik. Baina testuinguru honetan eta babeserako beharko luken testuinguru honetan produktuak ekarriko dizkigute munduko beste puntatik eta zure asko zere merkeago. Garbine badakit segituan joan behar duzula, uste dute hiruan artean eta naroarekin lehenxeago aipatu ditugula, egin daitezken edo bultzatu daitezken konponbideen errepasoa, baina hor badukagu beste errealitate bat. Azkenean askotan Patrikak poltsikoak agintzen du, bakoitzak bere etxean bere errealitate propioa dauka, eta nola balorizatu bertakoa, nola lagundu produktu hori parean baditugunean beste 5, beste 6, merkeago.
Hori da, eta Naroa Irurek berak aipatu du, ez da, bakoitzak dauzkala bere lehentasunak, eta lehentasunak segurenik askotan daude beharrei lotuta, ez da. Eta, bueno, ez dakit hori posible izango litzateke, behar bada laguntza publiko gehiagorekin, sustatu nahi bada, bertako produkzioa sustatu nahi bada, baita ere, ez bakarrik produkzioa baizik eta nolabait esateko baita ere gure osasuna eta dagoen errealitateari egokitzea, laguntza publiko gehiago beharko dira. Ni ez naiz beti horren zalea, esan nahi dut, ez da beti zergatik diru publikoa sartu behar, baina sartzen da toki askotan, sartzen da arlo askotan batutzan, lehen aipatu dugu Tubos Reunidosekoa, ez da, entzun dugu, Bidaurrazaga zer esaten zigun horretaz, eta nola fiskalizatu behar dan, eta askotan ez dan egiten, ez da diru publikoa, behar bada hori, eta baita ere kultura, informazioa, eta baita ere kanpainak horren alde, horren abantailak, eta azpimarratuz eta zabalduz, nik uste dut hortik etorri beharko lukelanik beste modurik ez dut ikusten benetan. Eta baina horretan lehen aipatzen nuen gazte jendea behar bada, jendeak gazteak kontzientzia gehiago daukala gaur egun, hain zuzen ere, hori gaur egun gehiago baloratzen dutelako, ez da, gertuko produkto izatea, bertan produzituta egotea, eta tira, hortik handator, hortik sakonduz, eta aurrera, ez dakit, gehiago esaten egia esan. Bat nator zurekin, Garbine, nik nire burua aurrerako hitzat daukadan arren, enaiz zalena beti badena diru publikoaren konpontzen dela esateko, baina zuk ere esan duzu, diru publikoa gauza askotan sartu da herrialde honetan, beste askotan gainera oinarririk gabe horretarako, beraz, erraitate hori mantentzen den bitartean, nik uste dut, estrategikoa beharko lukela inbertsio publikoak egitea lehen sektorean. Halere, 9:45 minutu jada, Garbine, justu, joaten utziko zaitugu, mila esker beti bezala gurekin hemen izateagatik, eta pare bat aste barru berriz ere zure zen egongo gara. Hori da, eskerrik asko, ondo segi. Ongi zan. Ekin ez bakarrik gelditzen zara, eta hori bai, aprobetxatuko zurekin bi kontutxo gehiago aipatzeko, bat dela, Mercosurera begira jarriko gara berriz ere, nik uste dut, establishmentari berari interesatzen zaiola, banaketa hau, dikotomia hau mantentzea, Europarrak, Hego Amerikarren aurka, baina Naroak lehentxeago adibidez, ardogileak aipatu dizkigu, gaztagileak ere aipatuko nituzkenik, bistan da, aragiazari baldin bagara, zekalez, eta bestelako ez gutxi dutela esateko Europako ekoizlek, baina izango da kontrako norabiderik ere. Zer gertatuko da adibidez, Argentina edo Uruguaiko ardogileekin. Zer gertatuko da baita ere demagun Paraguaiko gaztagile batekin. Hau den aipatzen dut, kaso honetan, ziur asko hauek izango diako kaltetuak, volumen askoz ere txikiagotan mugitzen direlako. Nik uste dut alako akordioetan eta supraestatu mailako erabakita araudi hauetan azken batean ekoizle txikia da kaltetu ateratzen dena, zalantzari gabe. Horregatik aipatzen dizuen ze garrantzia duen babes sistema bat edukitzeak. Eta orokorrean, babes sistema hori nahiko edatua dago, eta akaso Euskaldunok areago edo arago joan barko genuke kontu hauetan. Alegia, azken batean, ekoizpen maila handiek txikia jan egiten dute. Eta hori beti kalitatearen kontra dator eta osasunaren aurka ere badator zuzenean. Uste dut mundu mailako merkataritza mendeetan atzera eginda badagoen zerbait dela, existitzen den zerbait badela, herrialde eta kontinente bakoitzak badituela bere ezaugarri propioak, bere berezitasunak eta bere aberastasunak. Orduan, ez du zertan gauza txar bat izan bar horrek. Gauza da, produktu berberarekin bata bestari tokia kentzen aste horretan eta prezioen norgehiagokan hoiei dagozkien zergekin festa hasten denean, ez? Hor beti izango dira interes batzuk urrun geratuko zaizkigunak eta ondo menderatuko ez ditugunak eta ondo ulertuko ez dugunak guzti honetatik zeinek aterako duen benetan etekina eta mozkina. Orduan, horren aurrean eta halako superegituren aurrean oso garrantzitsua iruditzen zait tokikoa
behar bezala hornitua eta babestua izatea. Aipatzen zenuten diru publikoa beti sartzearen aldeko etzaretela. Nik pixka bat horri buelta emango nioke. Guztia da publikoa. Ze batzutan, halako bereizketa bat egiten da publiko-pribatuarena, guztia da publikoa, lurra publikoa da, denona da. Beste goza bada, horren gainean, zer nolako antolaketa, zer nolako egituraketa, eta zer nolako jabetza eta produkzio sistema dagoen. Baina guztia da publikoa, bai? Horra adibide bat jarriko dizuet, martxoaren 8 biharamunean gaudela. Esate baterako, haurdunaldien gaineko edo erreproduzio sistema hori, zuzenan publikotzat hartzen da. Eta ez da pribatutzat hartzen emakume ona izango balitz bezala, zuzenean publikotzat hartzen da. Beraz, guztia da publikoa, eta horri dagokion kudeaketan hausnarketak egitea, ikerketak egitea eta datuen gainean planifikatza, benetan garrantzitsua da, emaitzen gainean jarraipena egin ahal izateko, zertan asmatzen ari garen ikusteko eta zertan ez. Eta horretan, norberak ere bere erabakiak dituela bere etxeari dagokionan konforme. Baina horrek ez du esan nahi, erosketa egiterako orduan, lehentasuna izateak, lehengaiak osasunari onura ekarriko dizkiotenak, eta aldiz, kaltegarriak izango direnak, nolabait, ez penalizazioak, baina, izatea, lako trataera ez berdin bat. Gaur-gaurkoz guztia berdin sartzen zaigu, zaila da bereiztea produktuaren jatorria zein den, zaila da bereiztea produktuaren jatorria bat izan da ere, gero, esan dezagun produkzio sisteman dauden kate ezberdinetan non egiten diren. Oso gauza zaila da gaur egun erosketa bat zentzuz eta fundamentuz egin ahal izatea. Denbora eskatzen du eta formatzeko behar. Orduan, uste dut hor aipatzen zuen Garbiñek belaunaldi berriak bestera batera ari dira egiten gauzak, bai? Zorionez, bai, duela hamarkada batutako gure aiton amonen garaietan, akaso, etzegoelako halako anistasun aukera, etzegoelako, ez dakit, egoera oso ezberdina zelako eta konsumo sistema oso bestelakoa zelako, ez? Gaur ohitu gaituzte egunerokoan denetik izatera eskura eta gainera kasik arazo izatea aukeratzea zer nahi ote dugun, ez? Uste dut horri pixkanaka buelta eman barko zaiola eta ez da austeridade kontua. Da konsumo jasangarri eta osasuntsu batera bidea egitea, ez? Eta hori pixkanaka egiten da. Eta tira, ez dakit, horretan uste dut pausuak ematen ari direla, baina lehen aipatutakoaren arira instituzio publikoak ere, hemen uste dut egitekoa badutela eta horretan lanean gehiago ikusi beharko genituzkela. Beitu ekin horni burura etortzen zaizkit bi kontu bata, neko agerikoa dela, gure erakunde publikoak direnak, arduratu behar direnak, lehentasuna emateaz, betiko salmenta toki jasangarriei azoketatik, portuetaraino, erraztu zuzeneko salmenta, hori hainbeste denbora ez dena pasa gurean nahiko ohikoa zenetik, eta hori beti, esandakoa, komertzio txikira begira, beste eztabaida balitzateke baita ere, komertzio txikiak zuzeneko salmenta berreskuratzen dugun testuinguru batean nola geratuko litzateken, baina gure buruak kokatuz merkatalgunetan, supermerkatu handi horietan, badaude, gauza batzuk, egin daitezkenak, nik uste oso garestiak ez direnak eta neko arrakastatxoak izan direnak, nik zortea auki dut Txilen bizitzeko, Txilen hau nintzen lan egiten urte batez, Txileko estatua ez da bat ere esku hartzailea eta ez da gehiagirik ezatzen bere biztanlekiko edo bere nekazarekiko, baina bertan bazuten zigiluen politika. Eta bada, 3 zigilu simple dira, gero egoarren bat da zuten, baina gatz asko dauka, gantza asko dauka eta azukre handia dauka. Eta gero batzuen beste bat aurrera batea zutena jartzen zuena ea produktu hori ekoitzea zegoen Txilen modu jasangarrian edo atzerritik ekarrita. Eta nire esperientzia propio izan zen pegatina soil batek dagoeneko kontsumitzaile askori gauzak birplanteatzera eramaten diola. Bai, eta gainera batzutan jabetu ahal izango dugu merkeago aterako zegula erosketa. Ze badirudi guzti honek garestitze bat dakarrela edo zaila dela hau kudeatzea, baina ez du zertan hala izan behar. Horregatik erosketa arduratsu bat egiten ikastea oso gauza importantea da. Esate baterako, egunotan, nork jandu bere etxean antxoa edo eta berdela? Ziur etxe askotan baietz, baina jakineko nuke jan ez den etxeetan zergatik ez den jan. Ez delako jakin sartu dela, ez delako iturarik, arrai fresko erosteko,
ez dakigulako arraindegira joaterakoan zer den tokatzen dena, zer den garaikoa. Uste dut, hemen, hainbeste baskulinari eta ondoren osasunari heltzeko dauzkagun teknologia berriak asko auspotzen dira, nanoteknologia edota, zientzia berriak asko auspotzen dira, baina oinarrian gure eskura daukaguna eta izugarrizko aberastasuna daukagun horretan, badirudi ez dakit nolabait zeharka pasatzen garela, argazkietan eta turismoari begira oso ondo geratzen da, eta egia da atzerritik datozenak liluratuta uzten ditugula, baina akaso geure egunerokoan utxune handi bat daukagu oraindik orain, eta egia da norberak bere aldetik jarri behar duela, baina askotan dedikazioa da, ez da hainbeste poltsikoaren gora bera. Ba, egine, hementxe utziko dugu. Aurreratzi zut ezakitela oso ongi lehen sektorera begira jarraituko dudan, edo kirolarroan murgilduko naizen, Zelanda berrira goaz ardi mozainen lanaren berri edukitzera, baina momentuz zuri atxaina emango dizut, bale? Garbiñeri bezala, bi aste barru, zurekin berriz ere izango gara, ongi izan? Zuri txiki batek aurreratu dit, bai, zertaz hitz egingo duzuen, beraz, bai, arrazoi, ea ze sektoreri akaso biei helduko diena izango da, beraz, ea zer kontatzen diguzuen. Ederki, bi aste barru arte, ondo izan. Aioekin. Agur. Ba, entzuleok, 9:54 minutu dugunean esandakoa, ametsa bete dute Euskal Herriko ardi moztaiek Euskal Herria ordezkatu zaritu dira gainera, Zelanda berrian ospatu den Golden Shears munduko txapelketan, ardi moztaien munduko txapelketan. Naiz eta Euskal Herriko selekzioa ez den finalera sailkatu, garaipen handi batekin datoz etxera. Munduko kontseiluko kide berri izendatu baitute ofizialki Zaloa Badiola. Josue Ekisoain Nafarra da, Zelanda berrian izan den ardi moztaietako bat, guraitzezko moztailea da bera. Bere bitartez izan dugu Naiz Irratian taldearen eta txapelketaren berri. Taldea, 7 pertsona hemen gaude, osatzen dugunok, bat da Joseba Tarmanaierra, gero beste bi dira makinasko taldekideak, Joseba Ugalde eta Mikel Etxeberria, eta gero, Aipara Arrindaetani, Artasiz goaz, Goraizekin. Eta Mikel Belasko eta Janire Ertabe, badira artile sailkapenean. Honena ematera abiatu zen selekzioa munduko txapelketara, bakoitzak bere kategoriako lanak egin ostean, baina ez dute lortu finalera heltzea. Horrek ez du taldearen giroa zapuztu, garaipenik honena bertan izatea dela azpimarratu du Ekisoainek. Euskal Herri moduan aukera izatea, parte hartzeko World Council honen barruan, onartuak izan garela, hori ja garaipen oso handia da, historikoa. Hori gutxi ez eta Euskal Herriak nazioarteko eszenatoki handi batean ordezkatu du bere burua, berezia bezain ardura handikoa omen da herria ordezkatzea. Amets bat betetzea da, ez? 20 urte ardi mozten eta 20 urte eta gero Euskal Herria ordezkatzea, aukeratzea, izatea, ametsa betetzea da. Eta ardura bai, ze azken finean itxura eman behar duzu eta alik eta onena, ez? Profesionaltasuna ziurtatu eta itxura hona eman. Lehenengo aldia izanik ere, ez datoz esku utxik gure ardi moztaileak munduko kontseiluko kide berri gisa onartu izan da Euskal Herria. Urratxandi bat Euskal Herriko selekzioarentzat. Ba, futbolariek lortu ez dutena, lortu dute gure ardi moztaileak eta ziur asko gezarteri egiten dioten ekarpena are eta garrantzitsuagoa da. Baina musika kontuekin amaitzera gonbidatu nahi zaituzte entzulok eta baita ere festarako gonbitea eginez. Ernaik gazte topagunera begira jarri dolako bere burua bete-betean, ezaztu apirilaren 2 bostera ospatuko dela, beti bezala gitarra zabalarekin datoz, aurkeztu dituzte dagoeneko egunez egun egongo diren ekintza guztiak, eta jakizue bonoak zein sarrerak salgai dituzuela jada. Gitarra osoa duela astebete aurkeztu zuten, Pantxoa eta Peioren kontzertuarekin batera ikusteko oraindik ere, 5 abesti diren, gehiago, hori ikusiko da, baina aurkezpenaren jarraipen gisa, eren egun, larun batez, jakinarazi zuten egun bakoitzerako eskaintza zabala. Ostegunetik larun batera
bitartean, eguneko ordutegian askotariko itzaldiak eta esialdi jarduerak izango dira gune ezberdinetan. Iluntzetik goizaldera berriz, kontzertu eta DJ saio ugari edukiko ditugu gune handian eta ezker paretan. Horren artean izango dira, esaterako Ezpalak, Marusak, Eskabidean, Kiliki, Tapia eta Leturia, Fitoskins, Belako, Gozategi, La Txama, edota entzungo ditugun, Sua eta Arenesei. Goizoko 10 puntuan astelena naiz irratia. Hainbat aditu Estatu Batuarrek egindako bideo baten analisiaren arabera, Estatu Batuak izan zen Irango haur eskola bat misil batekin kolpatu zuena Minaben. Iranen aurkako gerraren lehen egunean 180 lagun inguru hil zituen erasoan. Trump hori ukatzen saiatu da une oro. Itxaso Leon, egunon. Egunon egoi eta egunon entzulei ere, Irango Mer agentziak igandean argitaratutako eta Ameriketako Estatu Batuetako edabideek egiaztatutako bideo batek erakusten duenez, Tomahawk itsas misil batek Irango itsasbase bat jo zuen eskola ondoan, Minabirian, otsailaren 28an, Washingtonek eta Tel Avivek Iranen aurkako gerra abiatu zutenean. Estatu Batuar armada da gatazkan Tomahawk misilak erabiltzen dituen indar bakarra The New York Times egunkariak astelehen honetan gogorarazi duenez, The Washington Post egunkariak bezala adituengana jo zuen bideoaren egiazkotasuna egiaztatzeko. Bairudiek ez dute misilik erakusten Sahara eta Jebe eskolara erortzen, baina ikusten uzten duten nola kezutabe bat igotzen den eskola eraikinaren gainean, Irango guardia iraultzaileak Minaben duen basetik oso gertu. The New York Times egunkariak satelite irudietan, sare sozialetako argitalpenetan eta egiaztatutako beste bideo batzuetan oinarritutako aurretiazko ikerketa baten arabera, eskola zegoen eraikina doitasunezko eraso batek jo zuen itsasbasearen aurkako erasoak egin eta aldi berean. Joan den hamarkadaren erdialdera arte zehaztuko dugu eskolaren eraikina Irango base militarraren multzoaren parte zela New Yorkeko egunkariak aztertutako satelite irudien arabera, baina 2016ko irailerako eskola esparrua itsas instalazioetatik kanpo zegoen, haietatik bereizten zuen horma batekin.
Pentagonoarekin. Pentagonoak ziurtatu duenez, eskolaren aurkako erasoa ikertzen ari da eta Nazio Batuen erakundeko eta Human Rights Watch erakunde zibileko adituek gerra krimena izan daitekela esan dute. Irango gobernuak berriz ekintza barbarotzat jo du. Eta bestalde honekin lotuta kontatu dezakegu ere Brent petrolio upelaren prezioa Europan erreferentzia dena 17 baino gehiago garestitu dela astelehen honetan, upel bakoitzeko $109 2022ko uztailetik izandako maksimoa alegia. Ekialdertaineko gorakada belikoaren aurrean hornidura beldurrak dira nagusi. Astelehen honetako zazpiterdietan Brentaren prezioa $109,62 kotizatzen ari zen, 17,53 igo ostean Bloombergek igorri eta EFEk bildutako datuen arabera. Halere goizaldeko 3 pasatxo zirenean Brenta $128 baino gehiago igo da eta $119,50 iritsi da. Joan den ostiralean maiatzean entregatzeko Brenta $108 gorako igoera handiarekin itxi zen $83 gertu izan ere gatazkak eragin berezia du merkataritzako itsas pasabide nagusietako bat den Hormuzeko itsasartean eta munduko petroleoaren 100% inguru bertatik igarotzen da. Aldi berean aipatuko dugu ere gas naturalaren prezioa €130tik gora igo dela astelehen honetako irekieran, megabat orduko €69 eta Bloombergek emandako datuen arabera astelehen honetako 8etan Euskal Herrian gas naturalaren prezioa €130,02 igo da Herberetako TTF merkatuan, Europan erreferentzia dena, eta €69 izan da megabat orduko. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Informazio praktikoari dagokionez, errepidetan aipatu behar dugu Tubos Reunidoseko langileen protesta dela eta autoilara luzeak sortzen ari direla lehen orduan Enekuritik eta San Mames ingurutik Bilborako sarbideetan. Mobilizazioaren ondorioz, errepideak ez dira erabat itxi, baina hiriko sarreretan autoilara handiak sortzen ari dira. Eta aprobetxatuko dugu honen inguruan gogora ekartzeko, gaur bilera erabakigarria dutela langileek izan ere, enpresaren eta batzordearen artean akordiorik ez badago eta kontsultaldia luzatzea erabakitzen ez bada, enplegu erregulazioko espedientearen negoziazio prozesua gaur bertan amaituko litzateke. Hori informazio praktikoari dagokionez, errepidei dagokionez, eta bestalde eguraldiaren informazioa Iker Ibarluzeak ekarriko digu. Asteari ekiteko eguraldi nahasiarekin jarraituko dugu, baina ez da eguraldi makor-makurrik izaterik espero. Goizpartean hodeiak eta ostarteak tartekatuko zaizkigu. Ostarteak zabalagoak izango dira Kantauriar isurialdean, eta bereziki kostaldetik gertu. Aldiz, hegoaldean bereziki Arabat, Nafarroa erdi eta egoan hor hodeiguneak trinkoagoak izango dira. Hala ere, tantaren basalbu behintzat ateri eutxiko dio. Eguerditik aurrera ordea, hodei gerutza trinkotzen joango da, mendebaldetik ekialdera zerua estaliko da. Eta arratsalde partean, han hemenka bereziki ipar isurian zaparradatxo batzuk emango dira. Ez da baztertzen uneren batean gainera ekaitz gutxukoak izatea ere goietan aire hotza sartuko duelako. Aldiz, ego isurialdean, Arabat eta Nafarroa erdi eta egoan, horroko erremintzat euri gutxi egitea espero da. Haizeak egotziko du goizpartean, arratsaldean iparraldetik finkatuko da. Temperatura minimoek bera ingo dute, 1 eta 9 gradu bitartean errendituko dira, eta bereziki Arabat eta Nafarroa erdialdean eta altu xamarraden lekuetan izotz puntu bat izatea ere baliteke. Aldiz, maksimoek gora ingo dute, Kantauriar isurialdean 14 eta 17 gradu bitartean errendituko dira, eta ego isurian 12 eta 14 gradu bitartean, temperatura maksimoetan freskoenak Arabat eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira. Altoenak aldiz kostaldean, baina arratsalde partean goietan aire hotza sartuko duenez, eta batez ere azken orduetan dezente freskatuko du. 5 minutu ditugu, eta badakizu hemendik aurrera albisteen kontakizuna Itxaso Leon lankidearekin. Gero arte, Itxaso. Gero arte, Goi. Eta agur aldetik, agur esan baino lehen, bigarren kafeako lankidei, agur esatea, agur, kaixo esatea faltatzegu. Ai, zer nola biatu dugu naste hau, kaixo, zer moduz? Egia esan egoi, nik ere agurtuko dugu eta agurtuko duguren artean batzutan kolapso egiten dut. Bai, zulo beltz batean murgiltzen gara batzuetan agurtu eta agurtu arte horietan. Baina ondo gabiltza, eguraldia nahiko bixi poxez ez, agertu zaigu gaurkoan, eta astelena ez da hain astelen esango nuke, Goiuri. Ez da hain astelen? Nik ez dut alako astelen sentsaziorik. Eguraldiaren gatik. Bai, pixkat gaur afinadorea dator gure laborategira, pianoa txukun jartzera, ez dakit nik bai dola estimulo batzuk bizitzen. Patata tortien mundu eguna da. Pentsa, gaur gurean izango da gure sukaldari luxuzkoa, Lander Kornago, eta sukaldaritzaren mitoen inguruan hariko zaigu. Ez dakit zer kutxe egin lezake gaurkoan. Esango nuke. Kaferik gabe geratzi izango zen drama bat, baina badakit kafea badugula.
Beraz, dena ondo. Egoi, horixe. Bai, Inigo, goiuri esan behar nizuen, lasai utzeko zaituz eta bani joaz, bakizue gaurkotasunak azkenean agintzen du, martxoaren 8 ostekoak, iran, eta zutenekan, gaur patata torziaren eguna dela. Nola da posible. Bai, kazetaria bai, baina ez zantzaren ez kazetariona, bano harentxe bertan erreportaje propio bat egite, bale? Bai, ez nahiko kazetaria anitza, Mundua gerran da, badakigu, baina munduko gerra asko akaso sortuko ziren tipularik gabe edo tipularea dun tortilla pataten ez da baidengatik, beraz, bazpadezuk erreportaje hori osatu. Bai, ni gerra joteko pres nago, baldin bada tipula defendatzeko. Zu tipula defendatu zalean. Tipula duna, beti tipula zaleak nire klubean. Ongi, Inigo, ongi. Horixe, goi, hementsi biliko garela, sukaldaritzan mitoen inguruan, eta bide batez berriro aterako dugu patata tortillaren gaia mai gainera. Gero nortasuna sarean jardunaldien edizio berri baten inguruan ariko gara, eta hemen izango ditugu antolatzaile, eta bertan, hitzaldi ematen egongo den kideetako bat. Maria Jose Ibainezekin ere tartetxo hartu dugu, Euskal Autonomia Erkidegoko dietista, nutrizionisten elkargo ofiziala, azken urteetan egiten ari den borroka hitz egiteko, eta tira, gure maiteutak ere prest izango ditugu, eta beste hainbat kontu urrengo bi orduetan osatzeko. Hori bai, astea indartxo astean. Bai, gogoz gabiltza esaten izuten, nik ez dut alako astelen sentsaziorik. Torriko da kaso geroago. Goiuri, Inigo, gaintxarte. Gero arte. Tamarrak eta 8 minutu ditugunean, entzuleok, onaino gaurkoak, onaino informazioaren ariaren lehen edizioa, bihar, gehiago eta hobea jo. Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.